Gernika Inautelorrietaren Gernika kantuarekin momentu hori ere unkigarria izan zen, bai. Bai, nik ez dut ikusi, ikusi du bideoak, Bai, eta... nik ere sare sozialetan bai. ikusi ditut bideoak, eta, wow, egia esan oso une polita. Bai, Nik egia esan, espero nuen, eta ez dakit zergaitik nuen presentimentua edo sartuko zirela Iribar eta nola zen bestea, naiz gogoratzen, Zubizarreta, ez... Kortabarria, hori da. Sartuko zirela Iribar eta Kortabarria bai ikurrinarekin iruditzen zait, momentu borobila izango zela hori berriro egiteko, eta gainera aurreko egunean ostiraleko berriako azala hori izan zen, eta beraz, bai, pentsatzen nuen errepikatuko zela, baina ez zen izan hori. Pentsatu nuen hori, baina igandeko derbiagatik. Begira, bai, izan ziteken ere. Ja. Ez que asteburu potentea bideo, Bai. Asteburu potentea? Bai. Eta pilota ere, nabarmentzekoa, Peio Etxeberriak irabazi duela lauterdikoa. Hori ere, naiz irratian zuzenean jarraitzeko aukera izan zuten entzulek. Bai, lan eta lan ibili da gure lan taldea asteburu honetan. Gaur lo batzuk, Pegi? Gaur lo gaixio, Pegi, gaur gaixio. Berdin esnatu naiz, bakarrik siesta, dagoeneko eguneko lanengo siesta ja bota dudan. Bai, zein ondo. Beti bezala esnatu naiz, gaur pixkat entzulek ere jakin dezaten, biharko elkarrizketaren ondorioz etxean nago, segituan joan behar dut, 10 aldera daukat elkarrizketa, Josu Urrutiko etxea elkarrizketatuko dut, Fernando Alonsorekin batera, akaso ikusiko zenuten naizen asteburu honetan, belaunaldien arteko katebegia biografia argitaratuko duela Garak, eta horrek aukera eman digu, biekin elkarrizketa egiteko, eta esan beharra duena da, liburua paregabea dela, zer nolako xetasunekin ezagutu daiteken, bai Josu Urrutiko etxearen bizia eta bere bitartez Euskal Herriaren historia garaiki da. Liburu bikaina da, mardula, baina merezi duena, eta goizan goiz esnatu naiz, pitin bat ikatu naiz, ohera jun naiz, 25 minutu, berriro irakurtzen, eta azkeneko 25 horri aldetan nago. Bueno, bai gazetan bora, Ez dara gaur egon ChatGPT eskatzea, ez? Aurpenak eta dako gauzaak, ez? Merezi duen liburua da, Bai. Ni adibidez, betidanikan hausnartu izan dut, nolatan Irako militanteak izan direnen partetikan, nolatan alden jakin, Ipar Irlandako edo Irlandako gatazkaren berri, nola alden jakin balako xetasunekin, basango nuke, liburu honek Euskal Herriari dagokionez funtzio hori beteko duela. Aurrera penen bat naizen irakurgai dago, ez dut momentu honetan? Bai. Bihar, goizeko 9 eta 4 aurrera izango dugu honen berri gehiagorik, ez da, Pegi? Hori da, ez dakidana da, eazen badenbora izango dugun analisi mairako dagoeneko galdera lagunean dutelako. Bueno, ikusiko dugu bihartik aurrera, eta, urtegurren astea dugu aste honetakoa ere, ostegunean 50 urte betetzen dira Franco hil zenetik, edo behintzat Franco hil zela esaten dutenetik, eta beste, gutxitzeago, baina gutxixeago, baina iaia beste hainbeste ere, Santi Bruar eta Josu Muguruza erail zituztenetik. Honen inguruan ere, espero ditugu, astean zehar, naiz irratian bakaia lantzeko tarteak, baina zuek, badakit, imaginatzen dut zuek, momentua ez zenutela bizi izan, baina etxean entzungo zenuten honen kontakizunik. Bai, nik uste ez dena dakagula hau presente, eta, gero hortikan dokumental batzuk, eta bestiare atea izan dian, Josu Muguruza Madrileko tiroketa hartan, ez? Testigantzak, gaur egun biziri daztela, noski, eta dokumentalen bat, edo erreportaje bat edo bado, horren inguruan, uste dut. Eta oso interesgarria, pixka bat aztertzeko, ikusteko, ze pasatu zen, ze ez dela urte asko pasatu zen, ez?
eta ezinbestekoa, gaur zergan ikusteko atzean zer izan gande bai, eta bueno, gustu dut lotuta leheno pelik esan duen horrekin, ez? Urrutiko etxean liburuak zenbat ilun argitara ekar dezakeen, eta tabu eta isiltasun, eta gaur egun oraindik ez, askotan isilean mantendu behar gauz horiek, eta bueno, gustu dut hau beste kaso ditakoa dela. Bai, izan daiteke, nik behintzat etxean beti entzun izan dut, ez? Bueno, Frankoren, Franko hiltzen egun hori ospakizuneko eguna izan zela, antza denez ni gurasoen etxean txampana eta dena atera zutela egun horietan, egun horretan, baina urte gutxi iraun zuela ospakizun eguna izatetik, beti gogoratu izan dutelako, bueno, pues, Ibai Santi Bruar eta Josu Muguruza erail zituzten egun horiek kaleak betetzeko eguna bilakatu zela hurrengo urteetan, aipatzen dituzte beti, egun horietan egin zituzten greba orokorrak, eta gure kasuan behintzat Bilbo nola zegoen eta beldurra, postasun eguna izatetik, beldurra nagusitu zela hurrengo urteetan. Zuek ere antzekorik entzungo zenuten? Bai, noski, oso eragina izan zuen, nabarmen gizartean, bizi ez genunok horre irudiak dauzkagu, baina txampainari erreferentzia eginez, bada aldizkari bat Katalunian, Sapiens izena duna, aldizkari espezializatua da historia kontuetan, eta aurten Francisco Francoren heriotzaren bueltako dosier berezia egin du, 80 orrialdekoa, eta une honetan, atzo arteko tartea zegon, atzo arte aldizkari horretara arpidedun egiten zenak, arpidetzarekin eta Francoren bueltako aldizkari berezi hori jasotzeaz gain, txampan, txampana ez barkatu, Kataluniako kaba botila bat jasotzen zuen opari. Begira, ze berezia behintzat. Iraiatzuk, ez dakit horteik zabiltzan bai, ez da? Bai. Zuke etxean entzun izan duzu horrelakorik edo zein da? Eski samarra dukat nire gurasok ez zeudela jaiota dena pasatzenean. Orduan, nire etxean, behar bada aitona monek kontatuta zerbait, baina gurasoen gandiko horre zer gutxi jaso dut. Enuen ez, pero erantzun hori. Bueno, kenduko diogu tentsioa apur bat. Gaur, astelena izateko gai potoloak ekarri ditugu, eta intenso samar gabiltza. Iker Gurrutxaga gaur ez dago tertulian, baina ez dagoenean egiten duen bezala, gaur ere grabatuta utzi dugu, esan behar zuena, beraz entzungo dugu. Egunon entzule, egunon ekipo, zer moduz. Bueno, gaur egiari zor. Improvisatzen ari naiz. Asteburua badakizue batean eta beste ibili garela, eta etortzen zaizkit, kantu bat edo beste edo, baina kasualitatez, ez? Elkarrizketa bat entzuten gentozela. Ez gainera elkarrizketa bat, beste bat saio bat entzuten gentozela. Red Hot Chili Peppers eta Flea, aipatu zituzten Flea baixu jotzaile bikaina, eta nola diren kontuak ez genuela hor adostasunik topatu. Red Hot Chili Peppersen kantu bat ekarri nahi izan dut, horren harira, On Mercury deitzen dena, Fleak eta taldeak orokorrean ez duena zer egiten, ez dakartu virtuosoena, baina badu olako goxotasun melankoliko bat. Entzongo dugu beraz, Red Hot Chili Peppersen On Mercury. Egun honezan, aio! I've got myself in a masochistic hole. Why don't you let go? Shake it off just to redirect my flow. Come on, let's go. Sit up straight. I'm on a double date. I gotta find my way into the light. Heavy middle way, we don't stop or rock around.
into a reverse vertigo. What an undertow, give it up another stubborn Scorpio. Come on, let's go, sit up straight, I'm on a double date. Gotta find my way into the light, have a middle way, we don't stop, I rock around the clock, the motor, nothing up in front of every other roadblock. Come again and tell me what you're going through. Like a girl who only knew her child was due. To the moon she gave another good review. Turn around and look at me, it's really, really you. Memories of everything on lemon trees on Mercury. And come to me with remedies from 5 or 6 of 7 seas. And you always told me with a smile. Goizeko 7 eta 56 minutu, 2-3 minutu eskas ditugu goizeko 8 Astelena da, astelenak beti izaten dira gogorrak eta zerro beto astelenak osatzeko musika entzutea baino, beraz ondo baderitzozue. Hemen utziko dugu gaurko tertulia eta musika entzungo dugu 8ak bitarte. Pegi leku ona Iraia Kanbra eta Oñatza Izpuru egun ona izan. Berdin, Salva. Jo. Come again and tell me what you're going through. Like a girl who only knew a child was due. Memories of everything on lemon trees on Mercury. And come to me with remedies from 5 or 6 of 7 seas. And you always told me with a smile when I was down. Memories of everything that blew through. Looking up into a reverse vertigo. What an undertow, give it up another stubborn Scorpio. Come on, let's go, sit up straight, I'm on a double date. Gotta find my way into the light, have a middle way, we don't stop, I rock around the clock, the motor, nothing up in front of every other roadblock. Come again and tell me what you're going through. Like a girl who only knew her child was due. To the moon she gave another good review. Turn around and look at me, it's really, really you. Memories of everything on lemon trees on Mercury. And come to me with remedies from 5 or 6 of 7 seas. And you always told me with a smile when I was down. Memories of everything that blew through. Sit up straight, I'm on a double date. I gotta find my way into the light, have a middle way, we don't stop, I rock around the clock, the motor, nothing up in front of every other roadblock. Memories of everything on lemon trees on Mercury. And come to me with remedies from 5 or 6 or 7 seas. And you always took me with a smile when I was down. Memories of everything that blew through. Memories of everything on lemon trees on Mercury. And come to me with remedies from 5 or 6 or 7 seas. And you always took me with a smile when I was down. Memories of everything that blew through. Informazioaren aria naiz irratian, Egoi Belategi. Goizeko 8ak puntuan egunon Euskal Herria ongi etorri naiz irratira informazioaren ariaren lehen edizioan zaudete azaroak 17 gaur eta astelena dugu. Eta oraindik bigarren itzulia falta den arren astelen honetan,
denok Salvador Allende dugu gogoan. Janet Jara komunistak eta Jose Antonio Cast ultraeskuindarrak aurrez aurre jarriko baitituzte Txilek izan ditzaken presidentetza eredu kontrajarriak abenduaren 14an egingo den bigarren itzuldian. Igandetako hauteskundetako lehen itzuliko botuen uneko 87 zenbatuta, lehen postuan Jarak botuen uneko 26,8 lortu ditu eta Cast ultraeskuindarrak berriz uneko 23,9. No dejen que el miedo congele sus corazones. No vale la pena. Bien bitartean eskuina 3 zatitan banatu da eta Cast izan da lasterketa horretan irabazle, hala ere eskuinak hautagai guztiek jaso dituzten botuak batuta Aixe irabaziko luke hemendik aurrera egin beharko den balotajea. Jose Antonio Cast. Las distintas corrientes de la centro-derecha, de la derecha, podemos recuperar y reconstruir nuestra patria. Presidente kargoa hartu zuenetik, lehen porrota jasan du bestalde Ekuadorren Daniel Noboak. Ekuadortarrek atzera bota baitute haren gobernuak sustatutako konstituzio reforma, besteak beste, herrialdean estatu batuetako base militarrak berrezartzea aurreikusten zuena. Eta gurera bueltatu 21 antiabortista epaiaren aurrean eseriko dira gaur goizean, Zaulabadio lagunon. Egunon egoi eta egunon guztioi gogora ekarriko dugu 2022an Donostian eta Gasteizen Askabideko kliniken aurrean euren haurdunaldia eteterazioa zen emakumeak jazartu zituztela hainbat talde kristauk otoitze egiten ari zenenaren argudiopean lehen aldia da Europan antiabortistak auzitara eraman dituztela. Eta beste izen propio bat Iratxe Sorzabal euskal presoak pairatu dituen torturari sinesgarritasun osoa ematen baitiote eragile feministek. Bere torturatzaileen kontrako eta jarriko du Sorzabalek berriki Espainiako entzutegi nazionalean eta sustengu osoa eman diote. Eraso horiek patriarkatuaren oinarria den sexu bereizikeria indartzea dute helburu. Eta emakumeen osotasun fisikoan eta psikologikoan dute eragin zuzen. Irunen bere jaioterrian ere elkartasuna adierazi diote Sortzabali. Argazki bat atera dute Iratxeren bidasoaldeko lagunak taldeak deituta Sortzabali babesa helarazteko. Eta gero sakonduko dugu honetan, baina goazen egunetako gaietako batekin azken hilabeteotako joera zertuta erregai fosilen edota gas naturalaren ordezko gisa duelako Lakuako gobernuak hidrogenoa. Euskadiko hidrokarburoen elkarte publikoa bertan bera uzteko desinbertsio planak hala dio behintzat, bide hori ordea kontrajarria da Zerbenako Bahia Bizkaia elektrizidad zentral termikoaren edota Zabalgarbiren aldeko apustua egiten jarraitzen baitu. Palestinar eta Euskal Herrien aldeko askatasun deiadarrek San Mames lertu dute asteburu honetan. Ibon Meñika Gernika Palestina egitasmoko eledun entzungo dugu. Bi herrien memoria kolektiboan betirako hiltzaturik geratuko dan egun bat izan salako atzoko, ez? Izan ere, bakea eta ofizialtasuna galdegin dute zelaian Palestina eta Euskal Herria herri libreak direla kaleetan ere. Egun historikoa bizi izan zen larun batean Bilbon mundura mezu argia bidaliz. Palestina ez dagoela bakarrik. Gutxienekoa da lakoetan partidaren emaitza, baina 3-0 amaitu zen markagailua etxekoen alde. Unai Elgezabalek markatu zuen lehena partidaren 5. minutuan, Gorka Gurutzetak penaltiz sartu zuen bigarrena eta azkena Izetak sartu zuen. Baina esandako partidak askorako eman zuela, kiroletik arago joan zen, baina kiroletan jarraituz berdinketan amaitu da F Ligako Euskal Derbia bigarren zatian aurreratu zen Atletik eta luzapen denboran berdindu zuen azkenean Realak norgehiagoka. Eta frontoietan ere gaurko protagonista zalantzarik gabe Pello Etxeberria dugu, 4:00 txapeldun berria. Ederra da ez, bestetan egon naiz hemen baina galduta eta oain irabazita disfrutatzen. Azkenean 22 eta 11 eta Etxeberria txapeldun, txapelketa hasiera gogorra izan zuen oztopoi aurre egiteko gaitasuna nabarmendu du baina txapela buruan zuela. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Zortek eta 4 minutu nola ditugu errepideak Zaloa? Ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan, Egoi Leioan eta Barakaldon. Gaur freskoago abiatu dugu eguna, sasoiari dagokiona Ikera Barruzarekin xehetasun guztiak. Aurreko egunetako hegohaizeak alde batera utzi eta asteari ekiteko iparhaizea nagusituko zaigu. Iparhaize honekin goizetik hasita zeruan hodei asko izango da Kantauriar isurialdean eta tarteka zaparrada txiki batzuk botako ditu bereziki kostaldean, hala ere ez da euri askorik espero. Hego isurialdean goizean mintzat naiz eta hodeiak ugaritzen joango diren ateri utziko dio.
Arratsaldean ordea euritarako joera handixeago hartuko du, Kantauriar isurialdean zaparradak ugariagoak eta mardulxeagoak izango dira, nahiz eta litrotan askorik egiterik ez den espero. Ego isurialdera ere euri pixka bat pasako da, baina bertan oso gutxi botako du. Iparraizean nagusituko zaigu egun guztian zehar, baina orokorrean nahiko ahul ibiliko da, nahiz eta mendinguruetan eta izegunetan bolada biziren bat utzi. Temperatura minimoek eta maksimoek beherako bideari utziko diete eta jada barnealdeko leku batzuetan hotz puntu bat ere izango da. Minimoak 4 eta 12 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 12 eta 18 gradu bitartean eta Ego isurian 9 eta 16 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean, baina altu xamar dauden lekuetan emango dira, altuenak aldiz kostaldean. 8:06 minutu Joar Aizpurua teknikan, ongi etorri informazioaren ariaren lehen ediziora. Informazioaren aria. Badator Hernani komik. Hernaniko zer? Victor Hugoren drama historiko ospetsua? Iraultza erromantikoaren leherketa markatu baitzuen. Honako honek erromantikotik bazeukan bai, baina dramatik gutxi. Izen bereko Giuseppe Verdiren konposizio arrakastatsua bestela? Venezian estreinatua, historiako lehendabiziko opera grabatua izan dun. Otz. Ze hostia ospatuko da orduan azaroaren 21 eta 22an Hernaniko atsegindegi plazan. Jakin nahi, tira. Hernani komik, 4. edizioa aurten. Aurkezpenak, erakusketa, azoka, kontzertuak, zirriborroka, bertso marrazki afaria, sariketa, latza. Zatoz, zuere, Hernanin azaroaren 21 eta 22an. Antolatzailea, Hernaniko udala. Burdindegi honek euneko pinu zerrautzezko peleta dauka, eta aholkularitzarik onena pelete estufetan eta premia bakoitzera egokitutako su egurrean. Algain Hondarribia eta Algain Astigarraga, erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdinegia, tresnak, laneko arpa, eraikuntza materialak, pintura... Bai, alkainen! Informazioaren aria. Zortziak eta 7 minutu sarrerakoan nabarmendu bezala 21 antiabortista epaiaren aurrean eseri beharko dira gaur. Gogora ekarriko dugu 2022an Donostian eta Gasteizen Askabideko kliniken aurrean euren ardunaldia etetera zioazen emakumeak jazartu zituztela hainbat talde kristauk otoitz egiten ari zirenaren argudiopean. Lehen aldia da Europan antiabortistak auzitara eramaten dituztela. Epaiaren aurrean eseriko dira 21 antiabortistak zehazki Gasteizko klinikaren aurrean 2022ko iraiaren 28 eta azaroaren 4 artean protesta egindakoak dira. Pertsona haiek bizitzaren alde 40 webgunearen bitartez antolatzen ziren. Mugimendu ultrakatoliko honek Ameriketako estatu batuetan du jatorria, abortuarekin amaitu nahi dute eta honezkero 25.000 eta 800 bizitza salbatu dituztela diote. Fiskaltzak derrigortza delitua egon zela uste du eta 5 hilabeteko espetxe zigorra gizarteratzerako lanak eta 3 urtez klinikatik 100 metro baino gutxiagora hurbiltzeko debekua eskatu ditu. Defentsak ordea absoluzioa eskatu du adierazpen askatasunaren argudiopean. Bai, itxaropentsu agertu da gurean Naroa Iturri Askapen klinikako zuzendaria Gasteizko epaileak jurisprudentzia sortu dezakeelakoan. Eta hori ja garaipena da, ezaz, egon gauden gizartean horrelako puntu batetara iristea, ja garaipen bada, lehenengo aldiz Europan hau gertatzen dena, eta denak horri begira gaude, ez gu bakarrikan, baizik estatu guztian eta ere bai, beste klinika guztiak eta begira gaude, eta emakume guztiak. Iturriek azaldu du ordurarte pazienteek bakarrik salatu zezaketela eta emakumeak tesitura horretan jartzea oso zaila dela. Zortak eta 9 minutu, gai ez aldatuz, azken hilabeteotako joera aztertuta erregai fosilen edota gas naturalaren ordezko gixatu Lakuako gobernuak hidrogenoa. Euskadiko hidrokarburen elkarte publikoa bertan bera uzteko desinbertsio planak hala dio behintzat. Bide hori ordea kontrajarria da, Zierbenako Baia Bizkaia Elektrizitat zentral termikoaren edota Zabalgarbiren aldeko apustua egiten jarraitzen baitu. Oinatz Aizpuru. Zientziak argi eta garbi esan du erregai fosilen erabilerak erabat baldintzatu duela lur planetaren etorkizuna. Brasilgo COP30 bilkuran aktibo fosilen desinbertsioaz hitz egin dute asko,
Desinbertsio horrek nolabait sektorea hain erakargarri ez izatea ekarri dezakela uste dute eta hori izango dela biderik azkarrena. Gaur-gaurkoz Nazio Batuen Erakunderen zenbait estamentutatik lortu da Gobernu Banku Unibertsitate edota funts pribatu desinbertsio hori egitea eta kalkulatzen da 40 bilioi dolarretara ailegatuko dela. Esaterako Europako Bankuak 2019an iragarri zuen proiektu fosilak ez zituela gehiago diruztatuko. Euskal Energia Erakundeak iazko otsailean onartu zuen desinbertsio plan hori. Energia transizioaren eta aldaketa klimatikoaren legeak bultzatuta izan zen. Arau honek edozen enpresa, elkarte edota energia fosilak ustiatzen dituen edozen proiektutan desinbertsioak egitea agintzen du. Errege fosilak errez sortzen den argindarra barnea. Lege hori betez, Shesa, Euskadiko hidrokarburen elkartean, desagertzea aurre ikusten da. Araban frackinga bultzatu zuen enpresa publikoa. Desinbertsioen planak ordea beste bi elkarteren desagertzea ez du aurreikusi. Zierbenako ziklo kombinaturiko planta eta Zabalgarbi errauskailua. Zierbenan dagoen gas planta ere desinbertsiotik kanpo geratuko da, gas likidotuaren biltegi bezala dagoelako definituta. Zentral termikoaren kasuan ordea planean jasorik ez badago ere Mikel Jauregi Lakuako industria sailburuak zenbait mugimendu egin ditu. Gas naturalarekin, errege fosiliarekin beraz sortzen den argindarra hidrogeno berdearen sorreraz mintzo baita Jauregi bera. Hidrogeno berdearen erabilera trantsizio energetiko egiteko eztabaida iturri da gaur egun. Teknologikoki ez dago oso garatuta eta zenbait aditu diote gas naturala erretzen jarraitzeko trikimailua dela. Honekin, Europako Next Generation funtsak lortzea aurre ikusten da. Kontrara hori bai, deskarbonizazio egiteko oso zaila diren zenbait sektoretan bultzada ekar dezake hidrogeno berde honek. Argi dago behintzat, hidrogenoaz hitz egingo dutela agintari eta tozen hilabeteetan. Gaurko garan gai nagusi dugun, albiste honetan sakonduko dugu Beñat Zaldua, gara eta naizeko lankidearekin, egunon Beñat? Egunon. Pare bat zalantzan ditugu zurekin argitu, lehenik eta behin zer da delako hidrogeno berdea eta batez ere energia erabat berriztagarritzat jo daiteke? Hidrogenoa da, izan daiteke berdea, kolore desberdinak jarri ezkie. Berdea esaten dugunean, bai, berriztagarria da, esan nahi du, hidrogenoa sortzeko elektrizidade handia behar da. Egiten da ura banatu. Elektrolisi izeneko prozesu batekin. Hori egin daiteke energia berriztagarriekin eskuratutako energiarekin, ergindarrarekin. Kasu horretan, hidrogeno berdeaz hitz egiten dugu. Baina hidrogenoare lortu daiteke gas naturalaren bitartez lortutako argindarrari buruz, orduan hidrogeno grisa esaten zaio. Nuklearrarekin ere egiten da, eta orduan hidrogeno arrosa da. Orduan, hidrogeno guztia ez da berriztagarria, hidrogeno berdea aritzen garenean izan daiteke berriztagarria. Horrengo galdera honi estuki lotuta ere, zer dela eta egiten du Lakuak alako apustu argia hidrogenoarekiko? Zeintzuk izan daitezke bestalde honen arazoak? Bueno, hor dago pixkat eztabaida eta beste ez da erraza. Ze olakoetan ikusi dugu askotan eta hidrogenoaren gaia ez da desberdina. Nola, merkatuak eta instituzio handiek egiten duten apostu bat teknologia bategatik, eta orduan horrek balio du izton dirutzak bideratzeko teknologia horretara, ez? Kasu honetan hidrogenoa Next Generation funtsekin, Europako Batasunak hidrogenoa lehentasuna dela adierazi du, eta orduan horrekin zerikusia daukaten proiektuentzat diru mordoa dauka. Orduan, normalean beste energia batzukin lan egiten duten enpresa asko, esan dute, hidrogen bai igo dira, zaldi horretara, esan dute, hidrogenoa ere bai, diru asko mugitzen ari dela hemen. Orduan badago horrelako elementu espekulatibo arriskutsu bat. Baina gero, egia da ere, deskarbonizazio prozesuan badaudela bai garraioan, bai industrian, prozesu oso intensibo batzuk argindarrarekin bakarrik ezin direla elektrifikatu edo oso zaila dela edo gaur egun ez dakigula nola egin. Eta hor hidrogenoak vektore bezala balio dezake edo lagundu dezake prozesu horretan. Behintzat teorian, oraindik egia da teknologikoki, teoria egia da, horrela da, baina teknologikoki ez dago batere garatua. Eta ez dakit azkenengo gauza bezala esan, hidrogenoak horrelako alde ambiguo bat orain esan duguna koloreena, ezta?
Orduan zuk zentral bat, zentral termiko bat garatzen baduzu hidrogenoarekin funtzionatzeko, hidrogeno berdea daukazunean, lortuko zu hidrogeno berriztagarria esan bezala. Baina hidrogeno berdea lortzeko argindar asko behar da aldi berean. Orduan, debate handia dago efizientziari buruz. Askotan gastatzen duzun argindarra, lortzen duzun energiarekin alderatuta, irabazia ez da inbestekoa, ezta? Eta gero, teknologikoki hidrogeno berdearekin funtzionatzen duen zentral termika horrek, hidrogeno grisarekin ere osongi funtzionatzen du, ez? Orduan, haude hautsak ere salatzen dutenak, hau den azkenean trampatxo bat, teknologia batzuk egokitu, baina azken finean gas naturala erretzen jarraitzeko, ezta? Eta planta horiek batzutan funtzionatuko dute hidrogeno berdearekin, baina hidrogeno berdea ez dagoenean, edo garestiagia ateratzen denean, zor daukate gas naturala erretzen jarraitzeko. Orduan, horiek dira pixkat debatearen terminoak. Amaitzeko eta zalantza guztiekin mai gainean, Arabara, Bizkaira eta Gipuzkoara begira, norari da ateratzen etekin gehien deskarbonizaziorako inbertsiotatik. Hau galdetzen dizut, sarritan Iberdrola, baina batez ere Repsolen izen entzuten dugulako. Bai, depende teknologia, eta nik hor kontuz ibiliko nintzateke, ze arazoa ez da dirua bideratzea niretzat, arazoa ez da bideratzea dirua berriztagarriei eta transizio energetikoari. Arazoa da askotan katranbilatzen garela berriztagarriak bai edo ez, eta eztabaidatu behar da horri noski buruz, eta komunitatekin hitz egin behar da, baina azten dugula ereduaren debatea. Ez pixkat debatea, lehenengo debate horrek galarazten du debate sakonagoa ematea, eta da noski inbertitu behar dela oentxe bertan transizio energetikoan eta deskarbonizazioan, baina ez badago hitz egiten moduei buruz, azkenean abokatu eta despatxo eta proiektu handienak egiteko gaitasuna daukaten enpresak betikoak dira. Eta dira Repsol, Iberdrola eta fotovoltaikan sartu da indar oso handiarekin solaria, batez ere Arabako, egin nahi ditun proiektu erraldoi horiekin ez dutela ezankaik ez bururik. Orduan, hori, pixkat ere debate jabetza, energiaren jabetzaren eta ereduaren inguruan debate hori ematen ez badugu, hemen Bilbo hori guztia zakura eramanen duena betikoak izanen dira. Baina zaldua, onaino mila esker gure deiari erantzutagatik, gauzak argiago ditugu behintzat. Ongi goi, mila esker zuei. Ongi zan. Aio. Bada, 8 eta 18 minutu ditugunean, gai berberean sakontzen jarrituko dugu, Baia Bizkaia Elektrizidade enpresak ustiatzen duen Zierbenako ziklo konbinatuko zentralaren etorkizuna edo zein dela ere, argi dagoen bakarra delako horren erabakia Euskal Herritik kanpoko bulegoren batean hartuko dela zaloa. Hau ulertzeko, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako zentral termikorik garrantzitsuenaren historia ezagutu behar da. Castejongo zentralaren ondoren, Euskal Herrian potentziak gehien sortzen duen zentrala da, 2003an jarri zuten martxan, aipatu Zierbenako zentrala itsasontziz ekartzen duten gas likodutua berriro gasera pasatzeko plantarekin batera. Bizkaiko aldundiak diru publiko asko eman zizkion enpresari, eta Europako batzordeak horregaitik espedientea zabaldu zion. Atzean, Repsol, Iberdrola eta British Petroleum zeuden. Jabetzak bilakaera bat izan du, Iberdrolak eta Repsolek euren zatia saltzeko asmoa erakutsi ondoren. Iberdrolak gasaren zentrala Deutsche Banken filial bat saldu zion, BP enpresak berriz Enagasi eta Repsolek beste bati. Ondoren, alemaniarrek berriz ere euren zatia saldu eta gaur egun Euskal Energiaren erakundeak eta Enagasek erdibana dute gas planta. Zentral termikoak beste bilakaera bat ere izan du. Gaur egun Txipreko enpresa batena da gehiengoa, Genovan egoitza duena, izatez jabea suediarra berats bat da, eta berak erabakiko du ziklo konbinatuko zentralarekin zer gertatuko den. Informazioaren aria. Zortek eta 19 minutu. Josu Urrutiko etxea belaunaldien arteko kate begia liburua Fernando Alonso kazetariaren 6. liburua dugu. Oraingo honetan, kazetaritzaren ikuspegitik Urrutiko etxearen oroipen pertsonal eta politikoak jorratzen dituzte. Hurrengo asteburuan egongo da salgai, Gara egunkariarekin batera kioskoetan. Bada, pasaden larun batean liburuaren pasarte bat argitaratu du naizek, eta hala dio zehazki pasartuneak Garazi Kastaino.
Erdietsi nahi dugun fase historiko berri horren mesedetan hartu dugu beraz, azken erabakia. Eta herritik sortu zen, eta orain herrian urtuko da. Gora Euskal Herria askatuta. Bideograbaketa hau egin baino hilabete batzuk lehenago 2017ko irailean Josu Urrutiko etxeak Pirinioetako bere babeslekua utzi du, Ipar Euskal Herrian denboraldi bat pasatzeko. Azken urte hauetan ez da hori egin duen lehendabiziko aldia, errepresioaren mehatxuaren itzala gainean izaten jarraitzen duen arren, azken garaian badirudi ez dagoela Espainiako eta Frantziako estatuen jazarpenaren fokuaren erdigunean, eta horrek nolabaiteko lasaitasuna ematen dio pertsegituari. Hala ere edozein ustekabek artegatzen du, ala gertatu da eta erakundearen oharra jaso duenean. Horrek beste behin bere bizitza astindu bai lezake. Horregatik hain zuzen ere oharraren bukaera. Ulertuko genuke ez egitea. Eta halaxe izan da erakundeak Josuri egindako azken eskaera. Desegitearen agiriari aurpegia eta ahotsa jartzea. Aurreikuspena beste bat bazen ere, azken agiria irakurri ostean Josuk ez du abestuko leku segururik izango, eta beste edozein irtenbide topatzeko denbora beharko litzateke. Egindako gestioak kale egiten dute, edo ez dute behar beste berme eman. Ipar Irlanda, Latinoamerika, Hego Afrika, arlo pertsonalean oharrak ez du berri honik ekarri. Egoera horretan, nahita ez, Zetaren amaieraren agiria irakurtzeak arazoak ekarriko dizkio militante veteranoari. Berriro ere garaikur bihurtuko delako Frantziako eta bereziki Espainiako gobernuentzat. Madrilen ez dute gogoko euskal prozesuak armagabetzearekin hartu duen norabidea, eta behin eta berriro saiatzen dira amaiera poliziak eman diola irudikatzen. Ez da zalantzarik, Josu Dernera titular nagusietara eraman nahiko dute, klandestinitatean bizi den militante historikoaren atxiloketaren berri emateko. Josu Urrutiko etxeak ordea erabaki hartua du eta euskaraz, gazteleraz zein frantsesez grabazio bana egin du. Ezkerreko independentismoak euskal estatua sortzeko norabidean egingo du lan. Erdietsi nahi dugun fase historiko berri horren mesedetan hartu dugu beraz, azken erabakia. Eta herritik sortu zen, eta orain herrian urtuko da. Gora Euskal Herria askatuta. Eta aurreratzen dizuegu gaur Iratxe Sorzabalen abokatua edukiko dugula, elkarrizetatu nagusi. Eta Iratxe Sorzabalen izen aipatuta esate euskal presoak pairatu dituen torturari sinesgarritasun osoa berretsi diotela euskal feministek. Bere torturatzaileen kontrako salaketa jarri baitu Sorzabalek berriki Espainiako Entzutegi Nazionalean eta sostengo osoa eman diote. Irunen bere jaioterrian gainera asteburuan ere elkartasuna adierazi diote. Argazki bat egin dute Iratxeren Bidasoaldeko lagunak taldeak deituta Sorzabali babes osoa helarazteko. Iragan maiatzean epaitu zuten Sorzabal Espainiako Auzitegi Nazionalean 1995ean etak egindako bi ekintzarekin lotuta. Sorzabalek epaiketan berriz ere adierazi zuen torturapean egindako deklarazioetan oinarrituta jo zutela erruduntzat. Ordura arte ikusi gabeko zerbait gertatu zen orduan. Auzitegi Nazionalak aitortu zuen Sorzabali tratu gizagabea eman ziotela. Sorzabala absolbitu eta orain atxiloaldi hartako tortura kasuengatik jo du epaitekira. Horren guztiaren arira egin dute Iruñeko agerraldia, hainbat eragilek helarazi diote babesa Sorzabali. Euskal Herriko Bilgune Feministak, Euskal Herriko Gazte Feministek, indarkeria sexistaren aurkako Iruñeko emakumen plataformak, Esteilasek, Labek, Esekak, Elak, torturatuen sareak eta egiari zorrek hain zuzen. Eraso horiek patriarkatuaren oinarria den sexu bereizikeria indartzea dute helburu. Eta emakumeen osotasun fisikoan eta psikologikoan dute eragin zuzen. Emakumeen aurkako indarkeria matxistaren beste adierazpen bat da tortura. Urte luzez, estatuek babestua. Horrek zerikusia du justiziaren zentzu patriarkalarekin, eta agerian geratzen da justizia. Tortura sexistak eta matxistak salatu dituzte agerraldian. Argi dugu, kontrol politiko eta patriarkaleako estrategia gisa torturatuak izan direla historikoki emakume eta kide ezkertiar independentistak. Eta violentzia bikoitza jasaten dutela euskal emakume preso politikoek oraindik ere. Emakume izateagatik eta disidentzia politikoagatik. Misoginiaren eragina oso nabarmena da sistema judizialean, polizia etxeetan eta espetxe sisteman. Eta beraz, inkomunikazio aldian oso presente egoten dira bi aldagai horiek tortura politiko-sexualaren adierazpenetan. Eraso sexualaren mehatxuak, biluzik egindako galdeketak,
ukituak, orientazio sexuala zabantzan jartzea, bortxaketak, tortura psikologikoak, isekak eta irainak edota militante politiko gisa jasandako gutxiespen. Ezinbestekotzat jo dute mugimendu feministak auzi hau hizpidera ekartzea, justiziaren eta erreparazioaren bidean eta memoria kolektiboaren izenean. Informazioaren aria. Politikan Euskal Autonomia Erkidegoko Ogasun Sailak alderdiekin erronda egingo du gaur aurrekontuen inguruan eztabaidatzeko. Euren proposamenak eramango dituzte oposizioko EH Bildu eta Sumarren taldeek PPk ere gauza bere egingo duela pentsa genezake. Hala ere ez da negoziaziorako tarte handirik aurrekusten EAJ eta PSren gehiengoak berean errotzeko lasaitasuna ematen baitio Noel Danju sailburuari. Tira ba, EH Bilduko Peio Otxandianok sailburuari egindako eskari entzungo dugu. Behar dugula etxebitza publikoan, promozioan, inbertsio dinai bat. Hortarako sorpetzea baliatu behar dela. Badaukagu hortarako margina, 2.000 milioi euroko sorpetze margina adostu zuen gobernu honek Espainiako gobernuarekin kontzertu ekonomikoaren batzorde mistoan, hortik 1.000 milioi dedikatu dira industriara, aliantza finantziarioaren bitartez, uste du hau dela momentua, gainontzeko 1.000 milioi euroak inbertitzeko azpiegitura estrategiko baten sorreran. Eta hori da, etxebitza parke publiko alik eta zabalena. Eta zuzen ere, EH Bilduk datorren larun batean, San Mamesen egin bezala, datorren astean ere Bilboko kaleak betetzera deitu du. Faxismoaren aurrean askatasunaren haizea den herri aldarrikatzeko unea dela dio Oskar Matutek. Atzo, Euskal Herriak erakutsi zuen zer den herrien arteko elkartasuna. Herri honek maila eman zuen berriro herri libreen alde. Euskal Herriak ez duelako sekula hitz egiten. Ziur gaude, urrengo larun batean ere behar bezalako erantzuna emango duela Euskal gizarteak. Eta atzo, San Mames goraino bete zuen bezala, larun batean Bilboko kaleak konpromisoz eta esperantzaz beteko dituela. Euskal herritarron eskubide eta askatasunaren alde. Ozen esango diegu fasistei gurea herri duina dela eta ez direla pasako. Bertan izan zineten, ziur naiz ez zuela sekula nahaztuko. Palestinar eta Euskal Herrian aldeko askatasun deiadarrek, San Mames, lertu baitut asteburuan. Bakea eta ofizialtasuna galdegin dute zelaian Palestina eta Euskal Herria herri libreak direla baita ere kaleetan. Egun historikoa bizi zen, larun batean Bilbon, mundura mezu argia bidaliz. Palestina ez dagoela bakarrik. Gutxienekoa da alakoetan partidaren emaitza 3-3 amaitu zen markagailua etxekoen alde Unai Elgezabalek markatu zuen lehena partidaren 5. minutuan, Gorka Gurutzetak penaltiz sartu zuen bigarrena eta azkena Izetak sartu zuen. Garrantzitsuena ordea San Mames astintzen zuen deiadarra izan zen elkartasunarena. Partida aurretik Einaut Elorri eta Izaro eta Sol bandek Gernika eta Palestinians kantuen moldaketa berezi bat jo zuten zelaian. Hala dio Gazatarren kantuak. Arratsaldeko 8:30 abiatu zen partida, egun osoan zehar dena den, jendetza izan zen Bilbo zehar. Arratsaldean herri libreak lelopean ofizialtasuna eta genozidaren amaiera galdegin zuten gure eskuk gu ere baik eta Gernika Palestina plataformak deituta milaka lagunek. Palestinarekin elkartasuna eta zaletuen taldek ere milaka lagun batu zituzten Bilboko kaleetan. Bada, balorazio oso positiboa egin du gurean Ibon Meñika Gernika Palestina egitasmoko eledunak. Bi herrien memoria kolektiboan betirako hiltaturik geratuko dan egun bat izan zalako atzoko, ez? Munduari mezu gozen bat helarazi genion, kirolaren bitartez herrien eskubideak aldarrikatzeko bide bat
eraiki edo ehundu genuen, eta batez ere, testuinguru historiko honetan genozidioa bertan bera bukatu behar daren aldarrikapena pauso bat edo aupada bat emon genion, ez? Eta nik uste dut Palestinako jokalariek eta bere bitartez barri oso baten harturiko jasotako babesa, uste dut guzti horren lagina badala, ez? Lehen aldiz jokatu du Europan Palestinako selekzioak non eta Euskal Herrian bere ofizialtasuna aldarrikatzen jarraitzen duen Euskal selekzioaren kontra. Gertakizun horren esanai simboliko, politiko eta instituzionala azpimarratu du Meñikak. Hemen garrantzitsua da noraiteko zemotako ondarra edo ondarea uzten dugun aurrera begira jartzeko, ez? Eta, hor bi herri elkar uztartu ginen, bakoitzak bere aldarrikapen propio dituenak eta prozesu propioak geratu behar dituenak, ez? Euskal Herriari dagokionean, ofizialtasunen bidean nik uste dut urratxo nabari bat bihurtu zuela, gogoratu behar dugu, Palestina jokatzen zuela lehenengo koalizio Europa, baina aldi berdian baitere, Samamés 50.000 pertsonekin beterik izatea, Euskal Selezioko partido batean lehenengo koalizio ere izan dela. Gero helduko diogu berriz ere gaiari analisi mailan, baina esatea nolabait urduri jartzen hasiak direla inbeste presio artean Israelgo estatuan, Israelgoen bat ministrok Palestinako estatuaren sorrera posible bati ateak publikoki isteko eskatu baitiote Benjamin Netanyahu lehen ministroari. Itamar Ben-Gvir nazio segurtasuneko ministroa eta Bezalel Smotrich finantzatekoa, biak dira Israelgo gobernuko parte, biak dira kolono sionistak baitere, biak bizi dira gaur egun eremu okupatuetan Cisjordanian botere judutarra alderdiaren babespean mantentzen da gobernuan Benjamin Netanyahu presidentea. Bada Ben-Gvirrek isa sare sozialaren bitartez gogora ekarri dio bere alderdiak ez duela sekulan Palestinako estatu baten sorrera onartuko eta ala publikoki ebazte eskatzen dute. Gauza bera Smotrichekin, baina azkenekoa Israel Katz defentsa ministroetan Netanyahuren alderdikidea izan da. Eskatuz nolabait lege egitasmo bat mundu osoari erakusteko ez dela sekulan Palestinako estaturik existituko. Zortak eta 32 minutu, Janet Jara komunistak eta Jose Antonio Kast ultraeskuindarrak aurrez aurre jarriko dituzte txiletarrak bi aste abenduaren 14an egingo den hauteskundetako bigarren itzulian. Igandeko hauteskundetako lehen itzuliko botoen 97 zenbatuta, Jarak botoen 26,8 lortu ditu eta Kastek 23,9. 8 hautagaietako inork ez zuen ez 50 baino gehiago lortu, datorren hilean zehaztuko da presidentetza ezkerreko eta eskuineko bi jarrera antagonikoren artean. Gaur egun Gabriel Boriken zentro ezkerrak gobernatzen du Txilen eta Jararekin lerrokatu da balotajera pasatzea, erraztu diona. No dejen que el miedo congele sus corazones. No vale la pena. Al miedo hay que combatirlo dándole más seguridad a las familias. Bitartean eskuina 3 zatitan banatu da eta Kast izan da lasterketa horren irabazlea. Hala ere, eskuinak hautagai guztiek jaso dituzten botoak batuta, aixe irabaziko luke balotajea. Jose Antonio Kast. Las distintas corrientes de la centro-derecha, de la derecha, podemos recuperar y reconstruir nuestra patria. Hirugarren aldia da presidentetzara aurkezten dena eta oraingoain bai bigarren itzulian izango da. Eskuineko gainerako hautagaiek babesa erakutsi diote Evelyn Mati eta Johannes Kaiserrek. Sorpresa eman duena Franco Parisi populista izan da. Hirugarren gelditu da eta oraindik ez du hautagai baten alde erekin. Abenduaren 14an beraz ezkerraren eta eskuin muturraren artean erabaki beharko dute txiletarrek, baina esan daiteke etorkizuna idatzita dagoela. Bai, esperantza gutxi esan uneotan ezkerrarentzako Txilen, baina gogora itezen gaurko egunean Salvador Allendetaz gutxienez. Eta zertxo baiti parralderago, presidente kargu hartu zuenetik, lehen porrota jasantu Daniel Noboak Ekuadortarrek atzera bota baitutearen gobernuak sustatutako konstituzio reforma bestak beste, herrialdean, estatu batuetako base militarrak ezartza aurreikusten zuena. Botoen 50 baino gehiago zenbatuta ziurtzat jo du Ekuadorreko hauteskunde batzordeak ezetza gaienduko dela. Unenetan ditugun datuekin galdekatuen 51,49 ebatzi du ez duela egungo konstituzioa reformatu nahi eta 38,51 berriz alde bozkatu du. Daniel Noboa presidentearen ekimen pertsonalak batzar konstituzio gile bat ezartzea proposatzen zuen, konstituzio berri bat erredaktatzeko gaur egungoa Rafael Correa presidente
presidente oi ezkerterraren agintaldikoa baita. Noboak bere porrota onartu du berehala eta sare sozialetan idatzi duenez, Ekuadorko herritarren borondatea errespetatuko du. Hautetxontzietan galtzen duen lehen aldia da eta hedabideen aurrean agertzari uko egin dion bakar ere bai, aurreko prozesu guztietan berehala atera baitzen hedabideen aurrera bere garaipen ospatzera. Bada kasu honetan Luisa González oposizioko buru ezkertiarra izan da emaitza ospatzera atera dena dantzatuz. Un gran triunfo para que vean que sin cualquier se puede ganar. Y hoy el triunfo de la paz. Beste neurri batzuen artean porrot egin du 2008tik debekatuta dauden atzerriko base militarren itzulera albidetuko luken neurriak. Noboak argudiatu zuen kanpoko armaden presentzia batez ere estatu batuetako armadarena funtsezkoa dela krimen antolatuari aurre egiteko. Bada gogor ekarriko dugu Latinoamerikako herrialde seguruenetako bat izatetik sekulako segurtasun krisia bizitzera pasatu dela Ekuador narkotrafikoaren gorakada tarteko. Ordu terdi bakoitzeko hilketa bat erregistratzen da herrialdean eta Daniel Noboaren agintaldia zerikusi handia du segurtasunarekin. Herrialdea barkatu militarizatzeaz gain, oinarrizko eskubide asko bertan bera utzi dira, edozein kasutan militarizazioak ez du emaitzarik eman, hilkortasun tasa ez baita murriztu, ez da drogen esportazioa ere. Kirol aria, naiz irratian. Zorritak eta 36 minutu da noski, kirolei tartetxoan, baita ere frontoietatik hasiz, Peio Etxeberria dugulako, 4:30 txapeldun berria. Iraia Kambra, egunon? Egunon. Ederra da ez, bestetan egon naiz hemen baina galduta, eta oain irabazita disfrutatzen. Pozik Nafarra Javi Zabalaren aurkako finala irabazi berritan partida lehiatu hasi zen eta bi pilotariak lertuta ikusi genituen lehen tantoak egiterako, baina lehen une honetatik Peio Etxeberriak aurre hartu zuen eta nagusi izan zen final osoan zehar. Lehen atxeden aldirako 12:05 jarrita zuen zenoztarrak, Errioxarrak atxeden aldi horren ostean izan zuen susperralditxoa arriskoa ere hartu zituen, tartean sake bat bi paretekin eginda ere bai, baina etzen nahikoa izan Etxeberria gailentzeko. Azkenean 22:11 eta Etxeberria txapeldun txapelketa hasiera gogorra izan zuen, oztopei aurre egiteko gaitasuna nabarmendu du txapela buruan zuela. Aurten ere ala hasi nuen txapelketa, baina gero buelta latza eman diot, oso partida zaiak atera ditut aurrera eta hau kriston saria da. Hauxe finalaz naiz irratiaren zuzenekoan Ibai Zabala pilotari ohiak eskaini zigun balorazioa. Esango nuke, merezita irabazi duela Peiok, oso partida ona jokatu du, partida gainera 1 euro partidan sartuta, partidatik atera gabe, berak agindu du eta Zabala izan da pixkatorrez korrik aritu dena batera eta bestera, eta egia da favorito papera ere edo etiketa, esan dezagun papera baino gehiago berea zela, bete du, eta bi finale galdu ondoren merezi zuen final hau irabaztea. Ane Urkiri naizeko zuzendari ere bertan izan genuen, hauxe beroan eskaini zigun balorazioa. Ikuset Peio Etxeberria oso finaritu dela eta Zabala pixkat frustrauta. Determinazio gehiago eukideu Nafarrak eta gero ikusi da 18 eta 9 ozein markailua aldean gisa zarian. Zabala frustrazioa ez, aitakinen ez, aitai entzun eta uste supera bain diola egoerak. Bestalde berdinketan amaitu da F-ko ligako Euskal Derbia, bigarren zatian aurreratu da Atletik eta luzapen denboran berdindu du Realak norgehiagoka. Sailkapenean jauze handia emateko aukera zuten txuri-urdinek irabazita bigarren jarri alzirelako, baina berdinketarekin gustura geratu dira azkenean. Pixkat gazi gozoa, egia da guk lehengo zatian aukera asko izan ditugula, ez gera oso ondo hasi baina bai ondo bukatu egula, eta bigarren zatia egia da nahiko pareko izan dela, ez gera oso ondo hasi, baina ondo bukatu dugu. Egia da beraiek 0-1 jarri direla markagailuan, eta egia da hor transizio asko eduki ditugula bigarren zatian, eta hor nahiko sendo ibili gera, eta hortik iritsi dira nahiko korner aukerak, eta hortik penaltia, eta nik uste nahiko justua izan dela. Ainhoa Moraza jokalariak zioen partidaren amaieran urrengo jardunaldian garaipena lortuz gero puntu honek asko balioko duela. Zapore Gazigozarekin zurigorriak 3 puntuak ia eskura zituztelako Maite Zubieta. Dinamika on batean etorri garela, azkenean aurreko 3 puntuak Ibarren kontra Zapore ona utzi euskoen, eta azkenean pena bat, azkenengo gola
oso berandu izan da, baina bueno, azkenien uste dut anoetara etortzea eta puntu bat lortzea oso garrantzitsua dela baita. Anoetan jokatu zuten Realak eta Atletikek derbia 10.000 zaleren aurrean, Naiz Irratian zuzenen jarraitu ahal izan zen partida. Naiz Irratian jarraitu genuen derbia, Naiz Irratian jarraitu genuen lauterdikoaren finala, eta Naiz Irratiaren bidez jarraitu genuen baita ere larunbateko partida historikoa Euskal Selekzioa eta Palestinaren artekoa. Hauxe duzue, osatu dugun soinu bilduma. Arratsaldeon entzule, ongi etorri gaurko partida honetara, gaur denok etxean jokatzen dugu, gaur Euskal Selekzioak Palestina. Beti beginak alde initizu, irudi zolarria daude ezkerretara, aurrak Palestinak banderak astintzen, Aiton Amonak Palestinak banderak astintzen, Euskal Herriko banderak, Napar ikurrak. Hortxe beraz, minutuko isilunea, Israelek egindako genozidioan, indiren guztien omenez. Askotan isiltasun batek hitzek baina askoz ere gehiago. Palestina askatu oiuekin abiatu da partida eta lehen jabetza Euskal Selekzioa. Euskal Selekzioa, krematia buruz, gol, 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 gol! Palestinarentzako aukera polita izan liteke, eskuina galetik doa erasoa eta Samamesek nahi du, Palestinaren gola erdiak eta buruz aldaratu du. Kuriosoa da, Euskal Selekzioak aldaratu eta denak gaztepena. Badoa, Yaser Hamed. Hemen, Txalo Zaparra da, Leioako jokalariaren zat. Katedralean jokatu du, behingoz. Apetxo bat bete dut, Samamesen jokatzea, Palestina defendatzen, babesten, eta nire familia handago. Egun historikoa bizi dugu hemen, saiatuko gara mezu hau mundu guztiari bidaltzen, eta genozidioa behin betiko bukatzeko, eta ea Euskal Selekzioa ere bai urrengo artean elkar ikusten garen mundial batean. Thank you, Basque Country, eskerrik asko Euskal Herria dion, zapi bat, bandera bat, zabaldu dute, eta elkarrekin ohorezko itzulia, emango diote Samamesi, Samames zutik dela. Nik uste dut hemen badaki dela zer bilatzen ari diren. Gada, txoriak txori elkarrekin abestea bestiak. Basakizien herrialde txiki batera zatu zela, baina ez bela espero hau eta eureko lan ikusti gutzako oso garrantzitsu da. Errexek erakutzi dela, kirola xeko bai, nahi dugule, ofizialtasune. Federakuntza baduko goin, nik uste determinazioa biharretzen da biena, eta mi falta guzkal, erakundik eta politikoa bida pauso gomentzen. Naiz Irratia. Asteburu honetan kioskoetan gararekin, Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia, Fernando Alonsoren liburua, garak argitaratua. Bizialdi oso bateko memoria politikoak, militantzia, nazioarteko harremanak, jazarpena, espetxea, jarduera instituzionala, negoziazioak, etaren azken agiria. Gaur arte ez ezagunak diren hainbat pasadizo txiki eta gertaera handi. Argazkiekin ilustratua, euskara hutsean. Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia. Asteburu honetan, kioskoetan, gararekin. Ez dara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dela. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskarrik asko. Josuna Erakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Oso ondo. Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo.
Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Informazioaren aria. Amabos minutu besterik ez goizeko 9:00 heltzeko eta ausarketari bide emango diogu astenetako lehen analisi mailarekin. Gaur gurekin bide lagun Ekine Atorrasagasti, filosofo eta kazetaria, egunon Ekine. Egunon denoi. Eta telematikoki gurekin bat egin du ere Garbine Biurrun magistratuak. Kaixo Garbine, ongi etorri zuri ere. Eskerrik asko. Tira, beti bezala zuen asteburuaz galetuko dizuet lehenik eta behin, eta batez ere jakin nahi dutea larun batean Bilbon egoteko aukerarik izan zenuten. Garbine, zurekin hasten gara adibidez. Ez naiz azaldu, ez naiz ni bertaratu Bilbora larun batean, arrazoi desberdinengatik, nintzak inola zere joango, futbol partide batera, badakit etzala hori bakarrik, baina normalean ni asteburutan ez naiz mugitzen. Baina kasu honetan, iruditu zitzaidan gutxi ikusi nuen, telebistan zertxobait ikusi nuen, baina egia da, izugarrizko jendetza bertaratu zala Bilbora, ez da partida aurretik egon ziren mobilizazioetan parte hartzeko eta gero partida hori ikusteko, iruditu zitzaidan noski genekien aldez aurretik arrakasta handia izango zuela eta erantzun oso zabala izango zuela deialdi horrek, deialdi horiek izango zutela, eta beraz etzan niretzat inolako sorpresa izan, esperotakoa zen. Ez dakik gero gehiago hitz egingo egun honetaz, baina ni egia esan harritu ninduen bi aldarrikapenak edo bi gai desberdinak sartzea, ez da? Alde batetik eta orain arte nik behintzat hori bakarrik entzun da neukan Palestinan gertatzen ari da narekin elkartasuna adieraztea, eta bestetik nik aurreko astean entzun nuen lehen aldiz, hori Euskal Selekzioaren erreibindikazioa edo aldarrikapena. Ez dut ulertu zergatikan uztartu diran, zergatikan batu diran bi gai hauek, bi helburu horiek, nik uste dut Palestinak merezi zuela berentzat bakarrik izatea egun hori, egun guztiak ez da, eta selekzioarena, futbol selekzioa edo kirol selekzioarena nik uste dut utzi bertzala beste egun baterako. Naiz eta bertan zegoen noski Euskal Futbol selekzioa eta horrekin nahikoa irudikatzen zuelako aldarrikapen hori, baino pena eman zidan biak nahastea egia esan. Hori da, izango da gaurko gai honen gakoetako bat, Garbine, egia esan enau harritzen ez dara, futbolera joateak, futbol garaikideak, asko duelako txarretik, baina esango nuke, tarteka, honako elkartasun keinu erraldoiak ere egiten direla, ez dakit, egin ezuk, ikuizen un aukerarik joateko Bilbora, eta batez ere nola bizitu zen uzuk? Bufanda eskuratu nuen, eta ez da ohikoa izaten nigan, eta telebistaz... Kalea tengo dizut, bufanda, kaleko saltzaile bat erositzen nion, edo saltzaile biltari bat aurrekoan zaila zan jakitean, nor sartzen zuen zer? Egia da, nahi zen eskatu nuela aspaldi, eta eskuratu nuela postaz, baina gerora gure oso mintzat eskuragarri egon dela bidez berdinetatik, eta tira, goiztiarrok postaz jaso genuen, baina ikusi dut gerora gainera sare sozialetan ibili naiz begira, eta bufanda mota ezberdinak ikusi ditut. Badaude batzuk eleganteagoak direnak, alako finfinak direnak, eta tira, mundutxo horretan ere, merchandising mundu honetan ere aldarrekapen ezberdinak ere ikusi ditut, beraz, uste du nahiko anitza izan zela, Samameseko betealdi hori. Edozein kasutan, interesgarri iruditu zait, eta Garbinek aipatutakoaren arira, iasan da, kontxo, nik ez dut horrela iasan, hausnarketa hori egin,
ustez behintzat, bizinuelako Euskal Selekzioaren aldarrikapen bat baino gehiago, egia da, aldarrikapena egon dela. Baizik eta de factoz, Euskal Selekzioa jokatu zuen partida bat izan zela. Nik gehiago bizi izan dut horrela, eta eskertu dut, naiz eta egon diren hor norreiaok ezberdinak, egia da, azkenean erromatarrek zirkoan bezalaxe, ikuskizuna egon dela zentzu guztietan, eta protokolo kontuak badakizu asko gustatzen zaizkidala, eta palkorare begira ere egondu nintzen, eta tira, bestelako hausnarketetatik tiraka ibili nintzen, baina uste du selekzioak partida normal bat, berez jokatu barko lukeena, aztu gabe, jokalari ona asko, Espainiar selekzioan zituela. Teorian, onenak. Eta uste dut aipatzen duzun palkoko ordezkari hori, bingen zupiria zela, harrapatu zutelako, bueno, txalorik etzuela egiten, ikusiko dugu zein izango den, berak eman beharreko azalpena, baina ongiru ditzen bazaizue, Zaloa lankiderekin batera egingo dugu, larun batak emanzunaren errepasotxoa, munduari mezu argia bidali zitzaiolako, babintzat Euskal Herritik, Palestina ez dagoela bakarrik. Gutxienekoa da lakoetan partida den emaitza, baina 3-huts amaitu zen markagailua etxekoen alde. Unai Elgezabalek markatu zuen lehena. Partidaren 5. minutuan Gorka Gurutzetak penaltiz sartu zuen bigarrena eta azkena Izetak sartu zuen. Garrantzitsuena ordea San Mames astintzen zuen deiadarra izan zen elkartasunarena. Partida aurretik Einaute Lorrieta, Izaro eta Sold bandek Gernika eta Palestinians kantuen moldaketa berezi bat jo zuten zelaian, hala dio Gazatarren kantuak. Hondakinen artetik jaikiko gara, gure ahotsak entzungo dira, oihu egiten dugu, nire aberriaren eskubidea gu gandatza, ez da inoizilko, ez da inoizilko, ez da inoizilko. Hildako Palestinarren omenezko isiltasun minutuaren ostean hasi zen partida. Bi selekzioetako jokalariek elkarra gurtu ostean, ohikoa da futbolariekin batera aurrak egotea une horretan. Hala egin zuten Euskaldunen kasuan. Palestinarrek ordea, La Rosa zuribana zeramaten eskuan eta Palestinako bandera zuen bufanda lepoan. Bigarren hori Euskal Selekzioko jokalariei oparitu eta ofizialtasunaren aldeko argazkia ikur Palestinarrekin soinean atera zuten Euskal jokalariek. Eta orduan bai, partida hasitzen ospakizun giroan eta noski genozidioaren kontrako eta ofizialtasunaren aldeko oihuak etengabean. Eta askatasun kantuak noski. Arratsaldeko 8:30 hasi zen partida, egun osoan zehar baina izan zen jende andana Bilbon arratsaldean herri libreak lelopean ofizialtasuna eta genozidioaren amaiera galde egin zuten gure eskuk, gu ere bai, eta Gernika Palestina egitasmoak deituta milaka lagunek. Balorazio oso positiboa egin du Naiz irratian Ibon Meinika Gernika Palestina egitasmoko eledunak. Bi herrien memoria kolektiboan betirako hiltzaturik geratuko dan egun bat izan salako atzoko, ez? Munduari mezu gozen bat helarazi genion, kirolaren bitartez herrien eskubideak aldarrikatzeko bide bat eraiki edo ehundu genuen, eta batez ere, testuinguru historiko honetan genozidioa bertan bera bukatu behar daren aldarrikapena pauso bat edo aupada bat emon genion, ez? Eta nik uste dut Palestinako jokalariek eta bere bitartez barri oso baten harturiko jasotako babesa, uste dut guzti horren lagina badala, ez? Lehen aldiz jokatu du Europan Palestinako selekzioak non eta Euskal Herrian bere ofizialtasuna aldarrikatzen jarraitzen duen Euskal Selekzioaren kontra. Gertakizun horren esanahi simboliko, politiko eta instituzionala azpimarratu du Meinikak. Ospakizun emozio eta poz handiko eguna izan zen, baina uneko eferbeszentziak ezingo du parez pare dugun errealitate krudela lainotu. Negua dator eta Palestinako herritarren egoera asko krudelduko da. Deskantxorako tarte askorik ez, une historiko bat bizi dugulako zentzu guztietan, eta Palestinako herriaren existentzia kolokan dagoen enean, Gernikako herriak arduraz jokatzea dagokigu, ez? Konpromiso baten lagina bihurtu ginen atzo, eta konpromiso horreri baitere. Puntu honetara helduta, larun bateko itzordua kutzitako, zenbait oinarriri aipamena egin nahiko nieke,
bueno, bazuelako, hitzorduak beste helburu bat, esan dugu, bi herri ukatu, bata bestaren aurrean, biek dutela demokratikoki eta nahia baita ere nazioartean normaltasunez lehiatu ahal izateko. Entzun dugu, Garbine, zuri iruditu zaizula kaso etzela egunik onena bi aldarrikapen horiek, edo nolabait genozioaren amaiera eta baita ere ofizialtasuna aldarrikatzeko. Baina eskatuko dizut mesedez, pixka gehiago sakontzeko honetan ez hitzaizu non iruditu aldarrikapena bera, edo uste duzu beste une, beste formatu bat baliatu barzela? Ez, nahi aldarrikapena ondo iruditzen zait, ez daukate zer horren aurka, oso zilegia iruditzen zait, hori aldarrikatzea, erreibindikatzea, eskatzea, eta eskubidea aukitzea selekzio propioa eukitzeko. Hori ez da arazoa. Niretzat arazoa da batera egitea. Nik uste dut, hasieran, nik behintzat horrela ulertu nuen, hasieran ez dakit udaran bueltan, iraila aldea, hasi zanean hau prestatzen eta hau aurkezten eta azaltzen, nik ulertu nuen bakarrik zala, hain zuzen ere, nahikoa, ez da bakarrik nahikoa, Palestinaren alde egiteko, Palestinari elkartasuna adierazteko hemen, eta batean entzun nuenian bestea iruditu zitzaidan, lekuzkanpo. Lekuzkanpo ez zeukala bat ere orekarik oso deskonpensatuta dagoelako, ez da, erreibindikazio bat zilegia izanik ere politikoki eta kirolaldetikan ez dauka zer ikusirik Palestinan alde egitearekin, eta iruditu zitzaidan benetan pena bat, eta soberan zegoela, eta esan dut, nahikoa aldarrikatzea zala, ez zer, espreski ez esan gabe, Euskal Selekzioak partida hori jokatzearekin, nahiko aldarrikapena bazala hori, besterik esan gabe, eta argi dago, azken egunetan, izugarrizko niretzat behintzat, zera, asko azpimarratu dela bigarren aldarrikapena modela Euskal Selekzioarena, eta esan duen moduan iruditu zait, lekuzkanpo zegoela. Egiari zor, Garbine, gauza ezberdin asko juntziren aldarrikatzen egun batetik bestera, izan ere, ekin ezure ere galetu nizut, mobilizazioen inguruan eta bertan esautako banaketaren inguruan. Bi mobilizazioa izan zirelako Palestinar herriari babes emateko, bi egitarau, eta oro har eguna ulertzeko eta bizitzeko bi modu. Alde batetik, gu ere bai eta gure eskuk Gernika Palestinarekin batera ditutakoa genuen, bestetik, halako fronte zabal, arraro batean, batu zirelako Palestinarekin elkartasuna, besteak beste Euskal Zalego taldeen babes ere bazuten, mugimendu sozialista bertan izan zen baita ere, sektoretako batek Palestinar resistentziari emandako ustezko babes handiagoa da, aldarrikatzen den ezberdintasun nagusetakoa. Ez dakit, nola ikusten duzuzuk, ekine banaketa hau justifikatuta dago eta normaltasunez hartu beharko genuke, edo ezberdintasun politikoak gainditzen aregindu beharko genuke Palestinar herriari gutxeneko fronte adostu batetik hitz egiteko. Bai, ez dakit. Bi urria izan da, ez dakit, mugimendu sozialistak antolatu zezakeen partida bat, eta egin aldarrikapena, ez da. Iruditzen zaite, hori izan da komentario gaizto bat, azken batean badagoelako nolabaiteko joera bat zatiketa bat nolabait sustatuaz, edo arrakala bat agerian utzi nahian, ez? Klase edo behintzat aldarrikapen politikoak sustatzen ari diren mugimendu alderdi dagokienean, eta gerora mugimendu sozialistak berak gidatu nahi dituen bestelako lanlerro eta konbokatoriak, ezta? Uste dute normaltasun baten barruan ere hartu beharko genukeela, iruditzen zaiten naiz eta zenbaitzuk nolabaiteko desberdintasunara egin nahi zen, edo instrumentalizazio batera jo, uste dute gerora partaideak oroar batean zein bestean hiritar oso antzekoak zirela, gertatzen dena da, alakoetan inguruak edo eta egitarauak berak, eraman zaitzakela, eremu batera ala bestera, ezta. Orduan, uste dute baten batzuk alako zatiketa batera egin nahi izan dutela, sare sozialetan iruzkinak hainbat ikusi izan ditute, erabatera zein bestera, ikurrekin lotuta baita ere, ikurrinaren presentziari dagokionean inkluso, gauza ezberdinak, ez da? Nik nire buruari galdetzen diot, sikiera, jende guztiak, jendearen gehiengoak, ez bain beste isan eztabaidatzen dauden horiek, eta sektore batekoak eta bestekoak. Baina benetan, jendeak ongi ulertzen ditun, zintzu dien ustezko banaket horiek, aurrekoan erikusten eginelako nola batzuk, antzadenez, ofizialtasunaren kontra zeuden, baina gero, euren barnean talde batzuk hori bere egin zuten, eta ez dakit... Bai, azken batean, aipatzen genuena, ez da, egin batean arrakala bat
akaso sortu nahi dela, bereizketa bat, nolabait, zenbait zuen ikuspegitik esan dezagun klase burgesaren gandik nolabait bereiztearen, baina uste dute Twitterra zaratago, isa eta zaratago eta bar, uste dut gero oinarrian, batean zein bestean zuen herritarrak inguruagatik, egitaragoagatik, arrazoi ezberdinengatik, ezakit mobilizazio batean edo bestean kokatuko zirela, baina uste dut aldarrikapena berbera zela, eta uste dut emaitza oroar hasiera batean plantatutako helburuarekin bat zijoala. Gero egia da, polemika ezberdinak egon zirela, bai, elkorrean esate baterako ikusi nuen nola hiru zaborrontziri ere su eman zioten, ez? Irudiak nahiko xumeak ziren, esan nahi dut, bazirudien mobilizazio batzuk Zupiria sailburuari ere entzun da, zijoa zela ez termino batzuen baitan, beste batzuk oso ondo jakinez, nik uste dute sestra guzti horiek alde batera utzita, emaitza erabatekoa izan zela, betealdia, Samamesen, eta asko gustatu zait, nazioarteko sare sozialetan zenolako bihartzuna izan duen, badago esate baterako jende ezagunaren, Palestinaren aldeko jende ezagunaren Instagram kontu bat esate baterako, milaka eta milaka jarraitzaile dituenak, eta horre egindako aipamenak eta esan nuen, kontxo, lortu da, eta lehen Garbinek aipatzen zuenaren arira. Etzen heltzen aldarrikapena, Euskal Selekzioaren aldarrikapenarekin baldintzatuta. Baizik eta Palestinaren aldeko aldarrikapena, eta Euskal Selekzioarekin jokatutako partida, ezta? Alegia, de factuz, Euskal Selekzioa jokatutako partida normal bat, ez? Orduan, gure barneko historia guztiak alde batera utzita uste du nazioarteari begira ere oso irudiona mandela, eta Samamesek, Bilbok, eta ez dugu aztuko Euskal Herriak, ze batzuk Bilbon geratzen dira, itxura hona eman genuela eta taila eman genuela. Bederatzak eta minutu bat dagoeneko guazen azen ordukoekin. Informazioaren aria, naiz irratia. Eta esan bezala, azken ordukoa nazioartetik datorkigula, Brasil Gauzitegi Federal Gorenak atzera bota baitu, atzo Jair Bolsonaro presidente ultraeskuindar oiak bere kontrako kartzela zigorraren aurka jarritako apelazioa. Baita eta akusatuen taldeko gainerako kidenak ere Zaloa Badio lagunon. Egunon egoi eta egunon entzuleo aho batez egindako bozketan, auzitegi nagusiko lehen salak ukatu egin ditu argibide eskaerak, defentsari aukera eman diote kontraesana komisioak edo epaileen argudioei buruzko zalantzak argitzeko, errekurtsoak aztertu eta aztertzeko dagokion epea. Igar ondoren, magistratuek aurreko astean beren jarrerak iragarri ondoren. Horrela formalki berretxe dituzte epaiak organoa osatzen duten lau epaileen aldeko botoaren ondoren. Defentsaren eskaerak atzera botata 2022ko sare kolpistagatik lehen akusatuen taldeko kidek atxiloketa eta kondenak non beteko dituzten dekretatuko duen epaia argitzeko eskatu dute, oraingoz zehaztu gabeko datarik gabe. Jair Bolsonarori 27 eta 3 hilabeteko kartzela zigorra ezarri zioten, boterearen betikotzeko sare bat antolatzeagatik erruduntzat jo zutelako, estatu kolpea, zuzenbide estatuaren aboluzioa, erakunde kriminala armatu bateratzea, jabetza publikoari kalte larriagoak egitea eta ondare historikoa ondatzea egotzita. Hau Brasilen eta nazioartean jarraituz esango dugu Carles Puigdemont Kataluniako presidente ohiaren defentsak atxilotzeko agindua bertan bera uzteko eskatu diola Espainiako auzitegi konstituzionalari. Europar Batasuneko Justizia Auzitegiko abokatu nagusiaren ondorioetan babestu da, zeinak ezartzen baitu prozes delakoari amnistia emateko legea ez dela Europako terrorismoaren aurkako zuzentaraguaren aurkakoa eta Europako batzordearen irizpidearen aurka ez dela amnistia bat. Hala jasotzen da, astelen honetan bertan Europa Presek eskuratu duen idazkian, bertan Pablo Jaren auzitegi goreneko magistratu instruktoreak erabakitako neurria bertan bera uzteko eskatzen da, ariketa konstituzionalak urriaren 7an onartutako babes errekurtsoari buruzko erabakia. Hartu arte, hauesek aipatzekoak egoi. Ados, eskerrik asko, Zaloa, eta egunaren nondik norakoak
entzuteko, horiek selikatzeko gurekin daukagu Itxaso Leon lankidea egunon. Egunon egoi eta egunon entzulei ere, gaurkoan Xuar Pazosi deklarazio hartuko dio epaileak Tolosan eta Xuar herri mugimenduak kontzentrazio egingo du epaitegiaren kanpoaldean. Martxoaren 3ko biktimen elkarteak gaiari buruzko literatura lehiaketa bat aurkeztuko du 50. urte urrenaren aitzakian eta hain zuzen hiri horretan Gasteizen bertako Askabide klinikaren aurrean abortuaren aurka atera zirenen epaiketak abiatuko dira gaur. Euskal Herriko Bilgune Feministak agerraldia egingo du Gasteizen ere azaroaren 25 begira. Eta Elisabet Etxanobe Bizkaiko diputatu nagusia eta Amaia Antxustegi Ekintza Sozialeko foru diputatua haur zaurgarrien sexu abusurako arreta zerbitzu foralaren 25. urte urren ekitaldian izango dira. Gipuzkoan EH Bilduk galdera botako dio Donostiako udalari pisu turistikoentzako lizentzia berriak direla eta ekonomia mailan elak kontzentrazioak egingo ditu astelehen honetan eskola publikoetan heziketa berezian ordezkapen falta salatzeko eta jantokietako langileek mobilizazioa izango dute lakuan. Euskal Herritik kanpo Carlos Mazón Valentziako Generalitateko jarduneko presidentea Espainiako Kongresuko danaren inguruko batzordean izango da gaur eta amaitzeko kultura aurreikuspen batzuk udalbitzaren geuretik sortuak bekaren baitan zazpikiak bat komikia aurkeztuko dute. Joko Ogauaren aurdunaldi oharrak eleberriaren aurkezpena ere jarraiduko dugu eta arte eszenikoetan Juan Crisostomo Arriagaren heriotzaren 200. urteurreneko ekitaldien aurkezpena batetik izen bereko Arriaga antzokian eta bestalde Adriana Lecubreur operaren aurkezpena Abao Bilbao operan. Hoiek gaurko aurreikuspenak egoi. Bastein azateko baduzula lana Itxasoa. Eguerdiko 12 aurrera informazioaren arean 2. edizioa. Bai, gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Informazio praktikoarekin nola ditugu errepideak zaloa. Autopilaketak ditugu astelen honetan ere Bilbo inguruan, Leioan eta Barakaldon. Esan bezala, gaur goizak zehortxo bait freskatu duela sumatu dugu goizean dena den, eguraldiaren berri Ikeri Barruzea muruak. Aurreko egunetako hegohaitzeak alde batera utzi eta asteari ekiteko iparhaizea nagusituko zaigu. Iparhaize honekin goizetik hasita zeruan hodei asko izango da Kantauriar isurialdean eta tarteka zaparrada txiki batzuk botako ditu bereziki kostaldean, hala ere ez da euri askorik espero. Hego isurialdean goizean mintzat naiz eta hodeiak ugaritzen joango diren ateri eutxiko dio. Arratsaldean ordea euritarako joera handiago hartuko du, Kantauriar isurialdean zaparradak ugariagoak eta mardulxagoak izango dira, naiz eta litrotan askorik egiterik ez den espero. Ego isurialdera ere euri pixka bat pasako da, baina bertan oso gutxi botako du. Iparhaizean nagusituko zaigu egun guztian zehar, baina orokorrean nahiko ahul ibiliko da, naiz eta mendinguruetan eta izegunetan bolada biziren bat utzi. Temperatura minimoek eta maksimoek beherako bideari utziko diete eta jada barnealdeko leku batzuetan hotz puntu bat ere izango da. Minimoak 4 eta 12 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 12 eta 18 gradu bitartean eta hego isurian 9 eta 16 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean, baina altu xamar dauden lekuetan emango dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Mapatxa Teatroak sortu berri den euskal konpainiak El lenguaje de las flores estreinatuko du Arriaga antzokian. Unai Izquierdok idatzi eta Getari Etxegaraek zuzendutako lan honek 21. mendeko maitasun harremanak jorratzen ditu, Lorcak Doña Rosita la Soltera lanean zituen ideietan oinarrituta. Gozatu antzerkiaz Ibon Belandiaren zuzeneko musikarekin, azaroaren 20an Arriaga antzokian, El lenguaje de las flores, sarrerak salgai. Euskotrenek jakinarazten du. Azaroaren 26a, garraio iraunkorraren munduko eguna da. Mugi zaitez jasangarri Euskotrenekin egun honetan, eta urteko gainerako egunetan, baita ere. Ordutegi guztiak, webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Asteburu honetan kioskoetan gararekin, Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia. Fernando Alonsoren liburua, garak argitaratua. Bizialdi oso bateko memoria politikoak, militantzia, nazioarteko harremanak, jazarpena, espetxea, jarduera instituzionala, negoziazioak etaren azken agiria. Gaur arte ez ezagunak diren hainbat pasadizo txiki eta gertaera handi. Argazkiekin ilustratua, euskara hutsean. Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia. Asteburu honetan, kioskoetan, gararekin.
Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratian. Bederatziak eta 9 minutu eta bueltan gara analisi mailan entzuleok eta auzitegietara begira jartzeko prest. Aurtengo udaberrian frogek eta argazkiek isaldutako errealitatea onartu zuelako azkenik auzitegi nazionalak. Iratxe Sorzabal euskal presoak tratu txarrak jaso zituela, alegia. Torturapean eman zuela 2001an atxilotu zutenean ostera bere espetxeratzeko froga nagusi izango zen autoinkulpazioa. Onarpen honen baita 1985ean Irunen egindako atentatu baten akusaziotik absolbitu zuen auzitegi nazionalak Sorzabal, tratu txarrenpean emandako deklarazio izan zela eta ondorioz baliogabea. Ordutik ordea, justiziak ez du ofiziozko eginbide bakar bat ere abiatu eta testuinguru honetan jakinarazi du giza eskubideen behatokiak Sorzabalen defentsak Espainiar estatuan betetzen ari den kondenaren kasua berrirekitzeko eskatuko duela tratu txarrak egiaztatu direla eta. Auzitegi Nazionalak aurrekaririk gabeko absoluzioa eman zuen maiatzean Sorzabalentzat. Absolbitu egin zuen 1985ean Irunen egindako atentatu akusaziotik eta aitortu zuen akusatuari tratuan kerrak eman zizkiotela atxiloaldian 2001eko martxoan Guardia Zibilak atxilotu zuenean. 5 hilabete igaro dira ekintza ofizialik gabe eta Sorzabalek berak eskatu du kasua berriro irekitzeko. Hala aurreratu du asteazken honetan giza eskubideen behatokiak. Horren arabera, eskandalua da epaileek eta fiskalek ofizioz jardun ez izana epaibidez ezarritako gertakariak ikertzeko euren aurpegirik ukatzaileena erakutsiz. Auzitegi Nazionaleko tribunalak argi eta garbi utzi zuen geroago idatzi zuen eskuizkribua, egitateen egiletza aitortzen zuena erabat deuseza dela, akusatuaren oinarrizko eskubideak urratuz lortu delako eta atxiloaldian jasan zituen tratutxarren elektrodoak aplikatzearen ondorio baita. Izan ere, tratutxarroien helburua zen deklarazio hori egitea adierazten zitzaion moduan eta ez dago errugabetasun presuntzioa suntsitzen duen kargu frogarik. Berriz irekitzeko eskaera Auzitegi Nazionaleko 13. epaitegira bidali zen. Epaitegi hori izan zen bere kasua artxibatu zuena 2001ean ia inolako ikerketarik egin gabe. Giza eskubideen behatokiak datu bat gehitu du. Sorzabalek Frantziako estatuan zigorra bete ondoren Madrilen izan dituen 3 epaiketetatik 2 absolbitu dute. Estatuak bide guztiak erabiliz esleitu nahi izan dizkion egitatei buruzko egia ezarriz. Argigarria da gainera torturaren praktika kondena larrien oinarri diren autoinkulpazioak erauzteko estatu tresna sistematiko gisa egiaztatzea. Astegun honetan bertan, Irunen, Sorzabalen jaioterrian elkartasuna helarazi dio Iratxeren Bidasoldeko lagunak taldeak. Eraso horiek patriarkatuaren oinarria den sexu bereizikeria indartzea dute helburu. Eta emakumeen osotasun fisikoan eta psikologikoan. Tortura sexistak eta matxistak salatu dituzte beste behin ere. Bada Garbine magistratu gisa zuri eskatuko dizut lehenik eta behin aurrikuspen azkar bat egitea mesedez, Sorzabalena, jakina da, bintzat irregulartasunez jositako prozesua izan zela, baina nola ikusten duzu kasu honetan, uste duzu positiboki ebatziko dela kasua berrirekitzeko eskaria? Ba ez dakit, zer gertatuko den, baina espero dut horrela izatea, ez da? Kasu honetan, momentu honetan, badaude elementu berriak, ez da? Eta hain zuzen ere, Auzitegi Nazionalak emandako epai hori, non Iratxe Sorzabalen bertsioa, eta tratu txarrei buruz onartu da, ontzat eman dan, eta beraz, nik uste dut elementu hori oso erabakigarria izan daitekeela, ez da? Kasua berriz ere irikitzeko. Oso interesgarria, oso garrantzizkoa da Auzitegi Nazionalaren pauso hori, hain zuzen ere, hori bere Sorzabalek egindako aitorpena presio esan nahi de tratu txarroienpean eman zalako Auzitegi Nazionalaren ustez, ezta? Eta bestalde, espero dut hain zuzen ere, garbitasun demokratikoa den alde izango litzakeelako, Espainian torturen gaia oraindikan argitu gabe dago, ezagutu gabe, epaitu gabe, eta, ikertu gabe noski, nik uste gai honekin arazo handia dagoela, hor jakin beharko da zer, noiz, nork egin duen eta nortzuk baimendu zuten hau guztia, hoi gertatzea komisaldegietan eta
eta horrelako tokietan, atxiloketa tokietan, eta, bueno, nik uste zorra badagoela demokraziarekin eta giza eskubideekin, eta jakin badakigu Espainiak ez duela hori ikertu nahi izan, Espainia estatuaren boterek ez dutela hori nahi izan, ez botere politikoak, ez da botere judizialak ere, eta hori ez da nik esan da, baizik eta Estrasburgoko giza eskubideen Europako auzitegiak behin baino gehiagotan esan da, hainbat epaitan, non Espainia zigortu duen hain zuzen ere torturak, salatutako torturak ez ikertzeagatik. Eta ez ikertzeagatik, hori azpimarratzen dut, beste gauza bat izango da, gero ikertutakoan zer gertatzen den, baina nik uste dut aurrenengo gauza, lehen gauza hori dela ikertzea, eta horregatikan espero dut kasu hau benetan aurrera joatia. Zuzen ere, eskarian sakonduko dugu datozen minutuetan, Aier Larrarte Iratxe Sorzabalen abokatua baitako gurekin, ongi etorri. Kasua berrirekitzea eskatu duzue. Zertan oinarrituta eta zeintzuk izango dira hemendik aurrera eman beharreko edo espero beharreko urratsak? Bai, lehenengo argipen bat egin beharko dut, zatik, eskatu da nahi irekitzeko da 2001 urtean Iratxek jarri zuen tortura salaketa. Hori da berrirekitzea saiatzen ari dena. Eta hori da entzutegi nazionalean egiten, hori da Madrilgo 13. Epaitegian egingo da. Bien, guk eskatu dugu berririkeira batez ere berririke eskatzeko arrazoiak bi multzotan banatuko nituzke, bai? Batetik, bai, entzutegi nazionalean berriki maiatzean egondan sententzia horrek argi bizaten du Iratxe Sorzabali elektrodoak aplikatu zizkiotela, eta sententzia hortan ere jasotzen dira, bai Benito Morentinek, bai Dutertek egin zuten Estambulako protokoloa, eta beraekin dagoen txosten medikua, eta Euskal Herriko torturari buruzko ikerketa proiektuan Pako Etxeberriaren ekipoak bertan egin zuen adierazpena. Hoi izango da bloke bat, bai? Bigarren blokea, eta bigarren arrazoi blokea izango litzateke, bai nazioarteko erakunde eta tribunalen erabaki eta txostenak, ez? Estrasburgoko giza eskubideen auzitegiak emandako sententziak, Nazio Batuetako torturaren aurkako komiteak egindako erabakiak, azkena Raúl Fuentesen kasuan emandakoa, eta Nazio Batuetako giza eskubideen batzordeak ere egindako adierazpen eta gomendioak, ez? Eta denak bide berean adierazten dira, hau da, Espainiak gehiago ikertu beharko ditu tortura salaketak, eta tortura kasuak gainera ezin dira preskribatu. Hortaz, ongi ulertzeko eta DNA guztia ongi testuinguratzeko, esan duzu bi bloketan banatu dituzuela, zein izan beharko itateko, zein da zuek espero duzuen ezakiturren urratsa, erresoluzioa edo nondi joko dute gauzek? Bueno, ez dakit nondi jongo dire. Ikusiko dugu, eskatu ditugu froga gehigarriak, guguna ditugu txosten guzti horiek, tortura salaketaren ondoren egin diren txostoiek jaso daitezen tortura salaketan, guguna dugu txosten horiek egin dituzten medikuak adierazpenak egitea prozeduran bertan, eta nahiko genuke, Iratxek halako, identifikatuta daude, Iratxe atxilotu zuten Guardia Zibilen guztien izen-abizenak, eta nahiko genuke, Iratxek aukera daukan, zeintzuk torturatu zuten identifikatu izatea. Eta Iratxe aipatuta galetu garezu baitere, zer moduz dagoen Iratxe Sorzabal ezakit bai korden egoera berriarekiko, azken finean baitere guztia bakigu badela berriz ere zauriak berrirekitzea, berriz ere bizitzea sofritutakoa. Bai, baldintzatzen du Iratxeren egoera. Iratxe baikorra da, bai, baina baikorra izanagatik ere baldintzatuta da bere baikartasuna, ze torturapean oinarritutako frogetan oinarrituta dagoen sententzia bategatik kondena kumplitzen ari da. Iratxe Sortzabalek ez du bere etorkizuna tortura salaketaren ibilbidean oinarritzen, ez? Lagunen eta Euskal Herriaren babesean oinarritzen du, baina egia da tripak muitze zaizkiola kontunekin. Giza eskubideen behatokiak eskandalagarritzat jo zuen aurrekoan, oharra bidaltzerakoan, Sorzabalek tratu txarrak jaso dituela onartu arren, auzitegiratik ez dela ofiziozko mugimendurik izan. Bai, aitorpen txiki bat egin behar da, bai? 2001 urtean Iratxek
Iratxe torturatzen dutenean, entzutegi nazionaleko epaileak bere testigantza entzuten duenean, ofizioz, Madrilgo epaitegi batera ematen du testigantza, Madrilgo epaitegi horrek ikertu dezan. Behin bakarrik egin dezaket aitorpen hori, 20 urtetan egon ez entzutegi nazionalean, eta ez den inoiz gertatu. Bai? Kontutan hartu dara bai, entzutegi nazionalean, badaudela ikertzen duten epaileak, epaitzen duten epaileak, eta fiskalak. Baina hortaz aparte, badira beste elementu batzuk, inguruan daudenak, baldintzatzen dutenak erabat entzutegi nazionaleko jarduera, eta badira, biktimak, prentsa eta guardia zibila. Horren, kontestu horretan, ulertu behar da entzutegi nazionalak egiten eta ez duenaren neurria. Ez duena egiten. Hori da. Eta besan, identifikatuta izan da guardia zibil horiek, jakin da zeintzuk diren, berriz ere, nola da posible, denbora guztienetan. Herrialde honetan, zer gertatu den badakigu noa funtzatu duten epaitegiak orain arte, baina gero legeak dion ere argia da, hortaz nola da posible, jakinda nortzuk izan diren, epai bat ere alde izan da, esan dakoa, ofiziozko eginbiderik heldu ez izana. Nik uste, kanpoko elementu horiek existitzen badira, horrelako erabakietarako dira. Beste modu batera galdetuta, zuen iritziz zein izan beharko zukeen orain auzitegiek jorratu beharko luketen bidea? Teorian, Iratxeren tortura salaketa sakondu aurrera eman eta epaiketa publiko batera iritsi beharko litzateke, eta epaiketa publiko batean eztabaidatu benetan gertatu ote dan edo ez, guk badakigu gertatu dela, eta ala frogatu izan ezkero, aurretik dauzkan kondenak balio gabetu beharko lituzkete, eta Iratxe kanpoan beharko luke. Zeren beste berezitasunetako bat izan da, Audientzia Nazionalek epaile batek aurten onartutakoa atzera bota zela baita ere 2022an esandako azken epaiketetako batean, martxen epailea zegoen orduan, berreskatuko dugu Sortzabalen garaiko deklarazioaren zatietako bat. Ez da, egon gauden gizar... Ez badirudi ez dela hori berreskatu nahi genuna. A mí me obligaron a firmar eso, me obligaron a hacer declaraciones, estuvimos ensayando para hacer eso y me obligaron a firmar lo que sea. Y yo ya hubo un momento donde no podía negarme, después del infierno de 2 días. Porque a la vuelta del hospital ya me lo dijeron clarísimo que me iban a matar. También, pero es que incluso llegué a un momento en que yo les dije que si querían yo firmaba que había matado a Carrero Blanco. Me acuerdo que incluso se lo dije y se rieron de mí. Porque me dijeron que eso no me lo podían meter porque eso no se lo creería a nadie, pero que lo otro sí me iban a meter. Eso es lo que me dijeron. Zubertezin aiartu. Neri kostatzen zait asko entzutegi nazionalean agonean sentitzen detenaren neurria hartzea. Denak hotz gaude, baino kasu honetan zaila izan zen hotz mantentzea. Nola da posible epaiek Sortzabal akusazio batetik absolbitzea, tratu txarrak jaso zituela onartuz, baina gaur egun, Gijonen 2 atentatu egiteaz akusatuta betetzen ari den 24 urteko kondena horretan eraginik ez edukitzea? Iratxe Sortzabal, 86. urtean uste atxilotu zutela Frantzian. Frantzian kumplitu zuen 2 urteko kondena bat, 2 urteko kondena bat, Espainiara etorri zan, eta Espainian 2001. urtean Guardia Zibilak torturatu egin zuen. Epailaren aurrean pasa zen, eta epailaren aurrean torturak salatu zituen, eta Guardia Zibilak ekarri zuen komisaldegian egindako adierazpena. Eta adierazpen horren arabera, Iratxe Sortzabalek 35 ekintzetan parte hartu zuen. Hori esan arazi zioten. Baina nola diran gauzak, entzutegi nazionaleko epaileak sinistu ere etziola egin, eta kalean utzi zuela. Ondoren Iratxe Frantziara jontzan, 2015. urtean atxilotu zuten, eta berriro Espainian bueltatu denean, 86. urteko atxiloketa hori baino lehenagoko egitateak epaitzen ari dira. Eta orduan, 3 epaiketa auki ditu, lehenengo epaiketan kondenatu egin dute, 24 urtera, guk hau, elegin genuen auzitegi gorenean, atzera bota zuten, elegin genuen konstituzionalean, atzera bota zuten, oain Estrasburra jungera, eta eduki ditu beste 2. Eta beste 2etan absoluzioa egon da. Batean, froga faltagatik, eta bestean,
demostratu dalako torturatua izan da. Okeretan nago da, 1985 Irunen atentatu bat egitearen inguruko akusazioa. Hori da, orduan, 3 epaiketa, 3 emaitza ezberdin, baina 3etan froga berdina dira. 3etan torturatua izan denaren frogak daude, txostenak, bedeari aderazpena, aurkeztu ditugun frogak, torturapean esanarazi zizkioten frogak ere berdinak dira, eta komisaldegian zer gertatu zen erakundeari kontatzen dion nota bat. 3etan froga berdinak izan dira, eta 3etan emaitza ezberdina. Ta hontaz aparte... Hori ere, nola ulertu daiteke zebetze bartzaile, epaien interpretazioaren eskubideari edo nola hartu daiteke? Bueno, guri zaila ite zaigu adierazte, baina Entzutegi Nazional ere horrela da. Segun ze epaile tokatzen zaizun, alde batera jongo ze edo bestera. Hau ez da Entzutegi Nazionalaren espresuki Entzutegi Nazionalaren arazo bakarra, nik uste, justizia administrazioaren arazo badala. Bakoitzak bere irakurketa egin dezala. 3 prozedura hauetaz aparte, dago tortura salaketa. Eta tortura salaketa hori, 2002 urtean artxibatu zen hori aktibatu nahi izan dugu, orain berriki Entzutegi Nazionalak egin duen ebazpenaren bitartez. Eskariark aurrera egingo balu eta arrazoi ematen badizuete, aukerarik dago prozesu horretan ebatzitakoak eraginik edukitzeko gaur egun kunplitzen ari den kondenan. Berriz ere, esan da, eta guztia oinarritzen dela tratu txarrenpean, alegia torturapean, emandako autoinkulpazio batean. Beharko luke. Nik beharko luke. Orain dela, ez dakit, 3-4 urte egontzan Atrisen sententzia, bai? Estrasburgon, Atristain kasuarena. Atristaren kasua ebazpena irakurri genunean, pentsatu genuen, eske honek, eragin eukiko luke euskal preso guztientzako. Bertan esatezan, iaia inkomunikatu zuten edozein pertsonaren eskubideak errespetatu ez direnez, bertan egindako ikerketak baliori gabe geratuko liatekela. Bueno, eguna da, nik uste Atrisi ere ez diotela aplikatu. Bai, beharko luke. Beharko tira. Amaitu baino lehen baita ere, Lisa batu diguzu Estrasburgora heldu den salaketa horretaz, zakizea puntutan da prozesua? Bueno, uste lehenengo langa gainditu duela. Prozesu abusu luzea da, mendik 5-6-7 urtera ez dugu ezer jakingo. Eta amaitzeko, ez dakit paradigma aldaketa baten inguruan hitz egin dezakegu, kontua da, guzti hau ez dela berria, urteak daramazkigu Iratxe Sortzabalek jasandakoaren inguruan hitz egiten, eta urteak daramazkigu baita ere esaten Istanbulgo protokoloa aplikatu ziotela, baina orain, batean, heldu da, heldu zen barkatu, hobeto esan da udaberrian absoluzio hori, ez dakit, zergatik paradigma aldaketa hau? Neri beldura ematen dit paradigma aldaketa esateak. Ez da paradigma aldaketari gertatu. Gustatuko litzea dake, baina ez da paradigma aldaketari gertatu. Bai usten dut, kalean egiten da lana, nazioarte lanan egiten dana, torturatuen sarea antolatzeak, Estrasburgoko erabakiak, Nazio Batuetako errelatorearen bisitak, txostenak, guztionek egiten du, erreztu pixkat gertatu dena azalarazten. Nik sensazio pertsonal bat daukat, bazeon zinemagile bat, Sam Peckinpah, honek egite zituen bere heriotzak kamara geldoan filmatzen zituen, deskontestualizatzeko. Eta heriotzak dauzkan ertz guztiak sentitu arazteko. Nik uste bagaudela momentu horretan. Nun torturaren gaia polikiago landu daiteken, deskontestualizatuta ulertu dezakegun, antiterrorismoaren zurrunbilo horretatik eta uste egiten den lanak emaitza gehiago eman ditzazkela. Ea horrela da. Ate txiki bat zabaldu da eta jarraitu barko da bultzatzen. Nola baita esan da. Aier Larrarte Iratxe Sortzabalen abokatua asko eskertu dizu, gaur honaino gerturatu izana, eta gertutik jarritu barko dugu hemendik aurrera, zeintzuk ez daitezken gertzen diren albisteak. Eskerrik asko zuei. Oso ongi izan. Asteburu honetan kioskoetan gararekin, Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko katebegia, Fernando Alonsoren liburua, garak argitaratua. Bizialdi oso bateko memoria politikoak, militantzia, nazioarteko harremanak, jazarpena, espetxea, jarduera instituzionala,
negoziazioak etaren azken agiria. Gaur arte ez ezagunak diren hainbat pasadizo txiki eta gertaera handi, argazkiekin ilustratua, euskara hutsean. Josu Urrutikoetxea, belaunaldien arteko kate begia, asteburu honetan, kioskoetan, Gararekin. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Bederatziak eta 29 minutu zinez interesgarria, Aiarta Larrarterekin eduki dugun elkarrezetan, gauza batzuk ulertzeko zailak, baina tira, kasu batzuetan badirudi politikari bezala, justiziariarek osatzen zaiola gizarteak bizikidetzan emandako urrats horiek, edo gizarteari osatzen zaiola barkatu, ongi esango justiziari eta politikari kostatzen zaiela batzuetan gizarteak ematen dituen urratsak ematea orain bai, edo sikiera motelago ematen dituela dirudi. Uste duzue, Ekine, Garbine, Auzitegi Nazionala bezalako epaitegietan olabiteko bi korronte topa ditzakegula une honetan, hauintxartan aipatugu Aiar Larrarterekin, baina alde batetik egungo egoera sozial eta politikora egokitu nolabait nahi duten epaileak edo sektore bat legoke eta bestalde iraganeko logiketan gelditu nahi dutenak. Zuek nola ikusten duzu egoera? Zurekin hasten garekin adibidez. Aurretik esan da, errepara hondi ematen didala lakoetan hankasartzea, Garbinerekin aritzea gai juridikoetan, hankapuntetan ibiltzen ez. Edo zein kasutan, aurreko batean, tira, asteburu honetan, zenbat aldiz entzun dugun, Franco ha muerto, korte famatu hori, eta Franco no ha muerto. Argi eta garbi, ez da, salbuespen auzitegiak horren lekuko ere baditugu, naiz eta ustezko demokrazia aro batean eraikitakoak izan, ez da? Eta bestetik, orain ez asko, estatuko irrati kate publikoan entzuten nuen Bartzelonako Unibertsitateko zuzenbide katedraduna gogora ekarriz, nola esate baterako Auzitegi Goreneko epaileak aforatuak direnez, Auzitegi Gorenaren aurrean baita ere ikusita estatuko fiskalarekin zer gertatzen ari den, ez? Beraz, eta horri gehitzen zion ezintzela ideologiaz jokatu, ez da, etzela posible epaile aurrerakoi eta konservadoreak izatea, hori estatu batuetako moda hutsa dela, eta hori onartezina dela, ezta? Epaile baten posizioari dagokionean, ez? Nez eta zure pentsakera izan, hori zure esparru pribatuari lotutakoa delako besteak beste, ez? Horan pixkat ona etorrita eta ez gehiagi luzatzearen uste dut zoritxarrez tortura juridikoki baliatu egin dela, eta ez dut esaten garai hauetan soilik, esan nahi dut frankismoaz hitz egiten edota garai krisi garaietan eta inkatutako aro politiko ezberdinetan erabili edo baliatu egin dela edota personak deusesteko edota urte luzetarako, ez? Espetxeratzeko edo beste norbait espetxeratu arazteko, ez? Eta azkenan da persona balioak entzea. Esan nahi dut genozidioaz ari garenean hizketan, ez? Norbait aurrak erailtzea Gazan nola txalotzen dute, ez? Gizarte israeldarrean, ez? Nola iritsi daiteke puntu horretara batira, azkenean garapen oso baten ondorio da, ez? Orduan, tortura erabili egin da, eta uste dut auzi hau benetan garrantzitsua dela, besteak beste, gero ezagite aplikatuko denala ez. Baina horrek agerian utziko duelako, ez orain bakarrik, baina espetxe Espainiarretatik igaro diren Euskal Herritar mordoa urte pila daudela tartean gainera, espetxe zigorrak izan epaiketa horretik pasatakoak, nahiz eta gero absolutu, edota epaituta ere, bai, igarotako espetxe zigor urte asko dagoela tartean, eta noski torturak berak utzitako ondorioak, ezta? Orduan, uste dut hau garrantzitsua dela, ez dakit mugarria den, baina jakina den kontu bat legeztatzeko edota juridikoki egiazkotzat jotzeko ata zabaltzen duela, eta uste dut hau klase politikoari begira ere urtetan halako egoeren aurrean bestalde batera begiratu edo zirkinek egin ez duen edota onartutzat edo informazio horiek baliatu dituen edozein instituzio publikok guzti honetan nolabaiteko zerikusia eta erantzunkizuna ere badaukala. Zuk nola ikustezu, Afera Garbine? Bai, lehen esan dut, estatu osoak daukala erantzunkizuna horretaz eta ardura baita ere hau guztia azaleratzeko eta, ikertzeko eta azaleratzeko.
Nik ez nuke fokoa jarriko bakarrik botere judizialean edo epaitegiengan, batez ere tortura arazo politiko bat delako. Eta esango dut zergatik. Batetik, arlo politikoan erabakitako zerbait izan dalako, politiko batzuk agintariek erabaki zuten torturatu egin behar zala, hainbat persona torturatu egin behar zirela, batetik, eta horretarako manejatu dituzte bai segurtasun indarrak eta baita ere legislazioa. Eta hemen ona etorri nahi nuen nik, ezta? Zeren eta daukagun legislazioa oraindikan torturatzea posible egiten du. Zergatik bain komunikazioa dagoelako eta bar, ezagutzen duguna, ezta? Eta orduan hemen erantzukizuna gertatutakoari buruz politikoa da, eta baita ere judiziala alde batean, neurri batean hain zuzen ere ez dalako ikertu. Baina politikoa, legislazioa horrelako legislazioa egin dalako, hain zuzen ere tortura posible egin ahal izateko, eta baita ere posible egin ahal izateko tortura ez ikertzea. Eta orain, memoria garaian gaudenez, eta Espainiako gobernuak bultzatu duenez, bultzatu dituenez memoria ekitaldiak, eta oso merezitakoak gainera, nik uste dut hemen ere memoria egin beharko litzakela, estatuak berak zor diola gizarteari honi buruzko hausnarketa sakona eta zintzoa, orain arte egin ez duena, ez Alderdi Popularreko gobernuak, ez da Alderdi Sozialistak izan dituen gobernuak, eta hauain koalizioan, ez da memoria ariketa hau ez da egin. Eta areago, legislazioa ez da aldatu. Eta ez omen dago aldatzeko asmorik. Eta nik uste dut hori oso larria dela. Eta beraz, nik baita ere deialdia egingo nieke, Madrilen gobernua sostengatzen ari diren indar politikoei, hau ere sustatzea, hau da, legediaren aldaketa bat, tortura ezinezkoa egiteko, eta tortura inoiz gertatuko balitz, etorkizunean tortura benetan ikertzea posible izateko. Eskari zarra da hori, Garbine urratsak eman dira, baina, badirudi momentuz ez gaudela puntu horretan, ea azkar heltzen dena den goizeko 9:36 minutu ditugu, gai ez aldatu beharra, hori bai epaitegiratik kaldendu gabe, 21 antiabortista epaiaren aurrean eseriko direlako gaur Gasteizen. Gogora ekarriko dugu lehenik eta 2022an, Donostian eta Gasteizen, Askabideko kliniken aurrean euren ardunaldia etetera zioazen emakumeak, jazartu zituzela hainbat talde kristauk, otoitz egiten ari zirenaren argudiopean. Lehen aldia da, Europan antiabortistak auzitara eramaten dituztela. Epaiaren aurrean eseriko diren 21 antiabortistak zehazki Gasteizko klinikaren aurrean 2022ko irailaren 28 eta azaroaren 4 artean protesta egindakoak dira. Pertsona haiek bizitzaren alde 40 egun webgunearen bitartez antolatzen ziren. Mugimendu ultrakatoliko honek Ameriketako Estatu Batuetan du jatorria. Abortuarekin amaitu nahi dute eta honezkero 25.800 bizitza salbatu dituztela diote. Fiskaltzak derrigortze delitua egon zela uste du eta 5 hilabeteko espetxe zigorrak gizartearentzako lanak eta 3 urtez klinikatik 100 metro baino gutxiagora hurbiltzeko debekua eskatu ditu. Defentsak ordea absoluzioa eskatu du adierazpen askatasunaren argudiopean. Itxaropentsu mintzatu da gurean Naroa Iturri Askapena klinikako zuzendaria Gasteizko epaileak jurisprudentzia sortu dezakeelakoan. Eta hori ja garaipena da, ezaz, egun gauden gizartean horrelako puntu batetara iristea, ja garaipen bada, lehenengo aldiz Europan hau gertatzen dena, eta denak horri begira gaude, ez gu bakarrikan, baizik estatu guztian eta ere bai, beste klinika guztiak eta begira gaude, eta emakume guztiak. Zuzenduko dugu, Naroa Iturri Askabide klinikako zuzendaria entzun berri dugu. Iturrik azaldu du ordura arte pazientek bakarrik salatu zezaketela eta emakumeak tesitura horretan jartzea oso zaila dela. Inportantea iruditzen zaio antiabortista horiek mugimendu antolatu baten parte direla nabarmentzea, helburu oso finko eta orkestatuak dituztela uste du Iturrik. Beraiek badakite, ez dutela soilik errezatzen, baizik eta helburu batekin egiten dute, kartelak daramatzate, emakumei gauzak esaten diete, guri gauzak izan dizkigute, errosaioakin besoa gora esan nahi dut. Ez da errezatzea.
Magistratuari lehen balorazioan, badakialako Garbine hemendik 5 minutura aldekin bardozula. Zer neurri hartzen diozu epaiketoani? Muturreko sasi ekintzaile kristau hauek egiten dutena otoitz egitea dela esan daiteke? Eskubide bat aldarrikatzen ari direla diotelako diot, baina aldi berean, emakumeek haurdunaldieteteko duten eskubidea oztopatzen ari dira. Bueno, nik ez dakit zer gertatuko den epaiketan noski, zer deklaratuko duten lekukok eta salatuek, baina argi dago alde batetik noski adierazpen askatasuna denok daukagula, baita antiabortista horiek ere, baina nunbait badirudi kasu hauetan o kasu honetan adierazpen askatasun hori gainditu egin dela, ezta? Gainditu egin dela, iraindu egin delako, nolabait jazarpen bat egon delako abortoak aborto legalak praktikatzen zituzten langileen aurka, eta horrela ikusten ari da momentu une hau arte behintzat fiskala, ezta? Ez dakit benetan zer gertatuko dan, baina nik uste dut hor arazo bat badagoela, nik uste dut abortua librea da Espainian legeak markatzen dituen epetan eta bar, eta abortuaren aurka egotea zilegia da jakinda legala dela, baina adierazteko askatasun eta eskubide hori badagoela, baina beti neurri batean. Baina nik nahi nuke neurri hori, hau da, denok ulertzen dugu, adierazpen askatasunak beste eskubide gehienek behintzat bezala bere muga batzuk badituela, eta kasu honetan hori da kontua, ez da muga horiek gainditu egin direla, eta horrek ni eramaten nau hausnartzera orokorrago batean, ez da? Eta da, hori, non dauden mugak eta zer ezin da gainditu zeren, eta Estrasburgoko auzitegiak esan da dauka, adierazpen askatasunak adibidez, praktikan ez daukela apenas mugarik, eta onartu behar dela bai iraina, eta baita ere, irainak orokorrean onartu egin behar direla adierazpen askatasunaren izenean, ezta? Ikusiko du zer gertatzen dan, nik uste du garrantzizkoena dela abortatu nahi duten emakumeek libreki noski abortatzea, eta horrelako presio publikorik kalean presiorik ez jasatea, eta noski gauza bera hori egiten duten, lan hori egiten duten langileek, sendagileek edo eta bestek. Garbina, baletuko dut aukera, zuri dagoeneko agurtzeko, ekiri pasako diotitza, pentsatza dut ordurako zu dagoeneko aldekin barko duzula, plazer bat beti bezala zurekin izatea, eta batez ere zure azalpenen berri izatea. Eskerrik asko, ondo segi, eta hemendik bihaztetara berriz, ez da? Bihazte barru elkarren zumo dugu. Ondo segi, eta eutxi eta animo datorren hotzakin. Berdin. Eskerrik asko, Garbine, du izan. Gero arte. Kinez, zurekin, ezen beste esparru juridikoan, baizik eta politikoan edo komunikatiboan murgeldu nahi dut, ze protesta hauen atzean dauden taldez galetu nahi dizut, bizitzaren alde 40 egun da mugimenduretako bat, edo behintzat hemen inguruan eduki duguna, nik behintzat oso kutsu estatu batuarra hartzen diet. Bai, nik uste dut gainera, sartzen bazarete pixka bate ikerketa txiki bat egin da, ez da asko sakondu behar, segituan antzemango diozula edo ikusiko duzula mundu mailan antolatuta dagoen mugimendua dela, ez da? Eta bai, emakumen eskubideen aurkako helburu jakina eta argia duena. Lehen aipatzen zuen Garbinek adierazpen askatasunarena. Nik uste dut adierazpen askatasuna ondokoaren eskubide esparrua, inkluso espazio pertsonala inbaditzen hasten zarenean goitibera bukatuta geratzen dela. Eta segun zein den inbaditua dena, ziurrenik jipoituta aterako zara, eta kasu honetan, ezta? Zein da kontua? Zuk, eta hemen uste dut puntu garrantzitsu badagoela erabat politikoa dena. Alderdi Popularra, gobernu zentralera itzultzen den bakoitzean, inortxo enteratu gabe, edo behintzat zuzenen jarretzen ez baduzu, lehenengo neurri izaten da, haurdunaldi eteteko eskubide hori murriztea. Alegia,
16 urte izan da ere, gurasoen baimenarekin egin behar izatea, eta bar. Hori, berez, legez onartuta dagoena bete ahal izateko, ezta? Segituan dijoaz kontu horren bila. Bada mugarri bat. Eta badirudi hemen berdintasun batean bizi garela, eta alako, ez dakit, uste faltsuera bat zabaldu bat, eta inondik inora ez. Emakumeak ustez legez abortatzeko eskubidea daukagu, haurdunaldia eteteko eskubidea daukagu, baina baldintzak ez dira inondik inora baldintza normalak. Alegia, askabide hitza aipatzen dugu, klinika badelako zerbitzuri ematen duena, baina Madrilen beste klinika bada eta beste izen badauka. Eta kasualitatez, eskuin muturreko fascista hauek elkartzen dira Madrilen eta askabidek Euskal Herrian dituen kliniketan. Zergatik, estatuan baldintza duinetan ETTA eskaintzen duten klinikak direlako. Helburu zehatza dute jarrita eta ez da kasualitatea egiten ari direna. Baldintzatzera datoz klinika hauen jarduera. Beraz, zuk legez badagokizun eskubide hori gauzatu nahi baduzu, gogora ekarriko du gauza bat, eta akaso jendeak ez du jakingo. Zuk ezin duzu famili medikoaren gana jo eta haurdunaldia eten. Eta ospitalean, edo ambulategian, edo osasunetxean egin. Ez da hori gertatzen. Zuk, zortez, urgentziazko hitzordu bat lortuko duzu emaginarekin, matronarekin. Baina, baldin eta ematen badizu, zuk berez hitzordu eskatzerakoan 3 bat hilabete errez pasatzen dira. Haurdun baldin bazaude, 3 hilabete itxaroteak badakigu zegora juridikotan jartzen zaituen, ezta? Orduan, nolabaiteko ekilibrio batzuk egin behar dituzu, bide azkarra bilatu, lortu, eta hori dena egiten baldin baduzu, lortuko duzu osasun sailaren bidez, ez Osakidetzaren bidez, osasun sailaren bidez, lortzea nolabait diru publikoz ordaindutako interbentzio pribatu bat. Eta orain ez asko gainera, anestesia barne etzetorren interbentzio pribatu bat. Gainera, 24 ordu bat edo duzen dizkizute, ondo pentsatzeko, baldimenta zalantzaren baldin badukazu, ustez erabaki horretara iritsiena ez dakit, nahiko aldu izango ez balitz bezala, edota egoera mental on batean ez egon, ondo pentsatu, eta alako dei bat jasoko duzu, esan ez baietz, onartua dela zure eskaera hau. Egoera, ez dakit, onartezin honen baitan, klinika hauek ari dira zerbitzu publiko bat eskaintzen eurak. Eta, hain zuzen ere, antiabortista hauek, nik uste dut hitza bera ere ez dela zuzena. Ze hauek ziur nago abortuak onartu dituztela, edo onartzen dituztela, segun ze klasetakoa den abortatuko duen emakumea. Azken batean da, errekurso gutxi duen jendea baldintzatzea, eta bere eskubidea ukatzea edo baldintza txarretan egin araztea. Dagoeneko baldintza honetan etorriko balitz bezala, ezta? Orduan da, nola esan, eraso bat, hau ez da adierazpen askatasuna, ze gainera, zuk imaginatu, haurdunaldia eteterasoa zela, eta atari kanpoan ikusten duzu jende hau, alako gauzak esaten, hiltzaile deituaz, bertako langileak baldintzatuaz, esaten duzu, 2025an hau pasatzen ari Euskal Herrian? Bai, gertatzen ari da. Alegia, hemen pringatuta dago, Kristo guztia. Ze orain Ayuso adibidez, albiste da, ez titulako ematen bere komunitateko, bere izango alitz bezala. Horren inguruan garetu nahi duzun baita ere, ze sentsazioakat, beti ez, errekurso errazazin da Madria begira jartzea eta kritikatzea, azken aldian, ikusi gulako nola bidaltze dituen, edo iradoki duen emakumeek beste erkidego lurralde batzuetan egin dezaketela aborto, eta nolabait arrotasunez begiratzen dugula, ez, sikiera Euskal Herrian ez daude goera horretan, baina Euskal Autonomia Erkidegoaren kasu zehatza zaitu nahi dizut, ez dakitze punturaino dogen hemen bermatuta osasungintza publikoan eta modu karden, erraz batean, emakume batentzako, ordunaldia eten alizatea. Bai, horregatik aipatzen izun osasun sailak, bere enpresa publikoa Osakidetza baliatu beharko luke horretarako. Ez da, nik uste dut, beharko litzatekela emakumeon ospitale oso bat. Bai? Ze badirudi emakumeon ospitalea dela erditzeko gunea bakarrik, ez da? Esan nahi dut, ze eskandalu gertatzen ari dira, ze nolako prebentzio maila daukagu bularretako minbizia, obariotako eta umetokiko minbiziari dagokionean, Osakidetzak ez ditu egiten prebentzio neurri oinarrizkoak, ekografiak zein egiten dizkio Osakidetzak. Bidali dezala WhatsAppa. Hemen Kristo guztiak bere poltsikoteko ordaintzen ditu ekografiak.
Eta hori da, hain zuzen umetokiko edo obarietako minbiziari aurre hartzeko modu bakarra. Nola da posible puntu horretan egotea? Haurdunaldia eteteko klinika pribatuetan aritzea. Emakumeok zergaduna gara eta bigarren mailako beste behin ere, esan nahi dut, hau diru kontuare bada, eta baliabide gehiago jarri behar dira, eta nola ez. Eta horretik, azkarra, Ayusoren aipatzen nuen, ze Ayusok izaten du iztituela bere mediku negazionisten zerrendak emango. Hor trampatxo badago. Mediku batzuk aipatzen dutelako eta aitortu, ez direla negazionistak, baizik eta abortuak egiteko animatu ezkero, horretara jartzen dituztela eta beraien karrera... eta karrera oso bat... Eta beraien karrera goitibera baldintzatu, alegia. Eta ez astu, Euskal Herrian ere, badaude mediku hainbat, eta hau ikertu marko litzateke, eta frogari gabe ezin den horrak usatu, baina hemendik ez oso urrun metro gutxitara badaude mediku negazionistak edo oztopatzaileak, nahi den bezala deitu. Zelen aipatu dizuan bezala zuk ambulategira jotzen duzunan lehenengo pausua dela, hor oztopoarekin topo egiten baldin baduzu, ziurrenik trago txar horiek egiteko bide pribatu hutsa segituko duzula, ze bestela ez balitz legala bide pribatutik ere etzen nuke egingo. Orduan, zein da arrazoia publikotik egiteko baldintza zera guztiekin. Bada azken batean, emakumeon osasunarekin lotuta. Baldintza gabezia eta gerora, erabaki politikoen ondorioa. Alegia, zein da konplejua, zein da oztopoa, alako kontuez argi eta garbi hitz egiteko, inolako, ez dakit, lotxari gabe, eta gainera, ematen du hemen emakumeok abortatzen gabiltzala egun bat bai, eta beste esan nahi dut, zein da kontua hemen? Populazioaren galera bat dago hemen? Ez. Hau da, auziera bat politikoa, emakumeon eskubideen aurkakoa, eta uste dut behar baino garrantzi gutxiago ematen ari zaiola, isilpean eramaten den kontu bat dela, eta uste dut eta postutzen naiz, eta zorionak hemendik Askabide klinikako langile guztiei iruditzen zait jende zoragarria direla, eta izugarrizko lana egiten dutela, gutxi aitortua, eta kontzientzia ardezagun gure ingurukoengatik baldin bada ere, emakumeon osasuna ez dago bermatuta, ez haurdunaldietetari dagokionean, eta ez da prebentziori dagokionean kasu honetan minbizi kasuekin, ez da? Egualdera begiratzen dugu eta eskandalua Andaluzian pasatzen ari dena, Madrilen pasatzen ari dena, ostras, goazen etxera begiratzen astera, eta gutxieneko batzuk bermatzera ze ez daude bermatuta eta Gasteizen aurrenekoz, eta hauxa da lerroburua, aurrenekoz antiabortistak akusatuen eserlekuan eserita daude. Alegia, kendu fokua klinika hauei, kendu fokua horretan dabiltzen osasun langilei, frankismoak martuteneko espetxean sartzen zituen langile ezaugarri berberak dituenak alegia, eta konturatu gaitezen, zen mustroren aurrean gauden, hau gizarte osoaren ardura da, ez da emakumena bakarrik, eta bada hau ordenatzen hasteko garaia. Akaso, gakoetako bat ez daiteke morala den arren, uste ez da auspotzen den hori, atzean dagoena helburua eteken ekonomikoak direla. Edozein kasutan, ekine, aurrera egin behar dugu, bestela eguneko elkarrizadatua aserretuko zegu, kontua da Donostiara begira jarriko garela, udalera zehazki, etxe bizitza turistikoen eta hauei teorian ezarrita zaien moratoriari tiraka. EH Bilduk Jon Insaustiren Donostiako udal gobernari galdera egin berri baitio Azora Funts Putreari, hiriko erdigunean 5 pisu turistiko ezartzen utzi izanagatik, esan bezala, hirian etxe bizitza horiekiko luzamendua ezarrita dagoen arren. Etxe bizitza hauek osasun kaleko 12. eta 20. zenbakietan daude, Baskongada immobiliararenak ziren, orain berriz, ezaguna hau, Azora Funts Putrerenak. EH Bilduk egiaztatu duenez, jabetzako obra txikietarako bi eskaera baino ez zituen aurkeztu 2022ko urrian, naiz eta berez erreformak 5 pisu independentetan egin diren, eta haren ustez hori nahiko harrigarria da. Esandakoa, sakonduko dugu gai honetan, datozen minutuetan gurekin daukagulako Juan Carlos Izagirre, EH Bilduko bozeramalea Donostiako udalean, egunon? Egunon, bai. Azken ordukoa, zaletu behar dizugu lehenik eta ben, zer erantzun dizuen Ekan Arzallus negotziak? Bueno, gaurkoan neko nabarmen gilitu da, hemen udal gobernuak ze interesa ditun, eta benetan defendatzen dituela interes pribatu batzuk, sektore konkreto batzuenak, interes orokorraren gainetik, eta hortarako dauden araudiei ere iskin egiten die, garbi gelitu da moratoria indarrean zegoenian
komunikatu zala asmoa Azora partetik 5 pisu turistiko horiek irikitzeko, eta garbi gelitu da ezin zuenian horrelakoik baimendu, aitzeki bat bilatu zutela, aurretik zegoelako eskatuta obra txiki batzuk egiteko 2 pisutan. Hortan oinarrituta esan dute, sektore traktibo zintzala aplikatu eta eman zietela baimena ez 2 pisu horientzako, 5 pisuei, eta gainea komunikazioa, derrigorrezko komunikaziooi etzian eman moratoria aurretik, baizik eta moratoria eta gero. Da beste adibide bat, gertatzen nahi dana, gauza bat esan, bestea egin, eta bai apartamentu turistikoekin, eta baita ere hainbat hotelekin hirian. Zein balorazio egiten duzu udalak emandako erantzunaren inguruan? Guk kontekstu importantea da. Azkeneko 10 urtetan, kontutan hartu behar dugu, plaza turistikoak jo diala Donostian 120. Eta ez dago gaizki, argitzea, ze gezurrak izaten dituzte honekin ere, aurreko legealdian 7 bakarrik jo zala. Baina azkeneko 10 urte hauetan 120. Eta gainditu dugula ja, Europak ezarritako indize bat. Eta da, hiri batean ezin dutela izan 10 plaza turistiko 100 biztanleko, baino gehiago. Ja 110,5 ditugu Donostian, beraz, ez genuke hotel bat eta etxebizitza turistiko bakar bat ere gehiago jarri. Gaur garbi gelitu da eta geho beste ejemplo batzuk izan duia gaurkoa, baina ez hartuko, hemen egiten dienean politika batzuk eta hartzen dinean erabaki batzuk udal gobernu honekin, naiz eta alkate berri bat eduki, direla norabide batean. Eta da errestea sektore konkretu batzuei egin dituzten negozioak, eta horretarako araudiak ere ez errespetatzea ez zaie inporta, eta interes pribatua jartzen dira interes orokorraren gainetik. Hori da gure balorazioak gaurkoa, eta zieneko aste, hilabete, urte hauetakoa. Bistan da, Jon Insausti ez dela eneko goia, eta goiaren agintaldetik datorrela afera diot, baina Insaustik, eneko goia eredu duela esan du argiki ben baino gehiagotan, berak ere, izan zituen ardurak turismo arloan zinegotzi bezala, esaten duzunagatik, etxe bizitza eta turismo politiketan aldaketak baino, jarrepena espero duzu EH Bildun. Jon Insausti turismo zinegotzi zela, gertatu zala hau ere, eta zinegotzi zala turismoarena, gertatu dira, emandako egin nahi dituzten trampak izango nuke, baimentzeko 3 hotel grosen, nun ezin dian teorian hotel berriak ireki leku saturatua konzigetzen dalako, edo hoi dia, Maria Imakuladan, edo gurutze Mariaren bihotzaren kasuak, edo berdinak gertatzen nahi zaigu, Torre Satrustegi, Gurutze Gorria, edo Salesa zeri bi hauek ere intxaur ondon. Beraz, egon ordun turismo zinegotzi, orain alkate dago, diskurtsoa zerbait aldatu dute, baino egiten nahi diana da azkeneko 10 urten egiten ari dian gauza berbera ez. Oso larria da, ze gaina ez du disimulatzen, zan nahi dut beti bilatzen dute aitzekiren bat, baina beraiek obligazioz redaktatutako araudi batzuen aurka egiten dute, erresteko sektore eta jabe konkreto batzuei egitea nahi dutena bereren negozioa aurreratzeko. Hori da errealitatea Donostian gaur egun eta jarraitzen du izaten. Amaitu baino lehen eta mazkar batean egin duzuen beste galdera bati aipamena egin nahiko nioke, Egia Auzoko etxebizitza batetik 11 lagun etxegabetu zituzelako berriki. Zer gertatu zen eta batez ere zein da pertsona hauen egoera honetan? Hemen gu sakondu nahi deuna da, ezagutu nahi dugu errealitatea Donostian existitzen dana, badakigu existitzen dela, baina ez daude nahiko datu. Eta da zenbat jende bizidan momentu honetan, gela batean, inkluso gurasoak edo ama bat seme alabakin, eta kondizio oso prekarioetan, diru asko patuz gela batengatik, eta atzik zer dagoen. Eta atzetik dagoena da, kasu gehienetan, jabe batek alokairu bat eskaintzen du, eta horrek iten du beste alokairu batzuk egin gelaka eta ez pisu osorako. Eta hor badago diru bat ateatzeko eta negozioa egiteko helburu garbi bat, baina gaina aprobetxatuz
egoera larri bat eta pertsona askoen zaurgarritasuna, ez? Honekin amaitu beharra dago, ni uste danok dugula eskubide bat duin bizitzeko eta etxe bizitza, baldintza minimo batzukin eukitzeko. Eta hortik jundia egin ditugun galderak eta ikusiko dugu zer entzuten duten. Kasu hau bat da orain ezaguna indana, baina horlako kasu asko daude, eta hitzeiten duenean migrazioaz, ez dugu hainbeste hitzeiten, ze egoeretan dauden pertsona horiei langileak, etorri dianak honea eraikitzeko Donostia eta herria gurekin batea, eta jasan behar dituztenak horrelako abusuak, ez. Juan Carlos Izagirre, asko zertzen dizugu naiz erretaren deiari erantzun izanagatik astelen honetan. Mila esker eta hurrengora arte. Bai, eskerrik asko zuei, eta zuen arte bai. Ekin 30 segundu, besterik ez, badakit gauzak asko zeltzen dizkizu dela, baina tira, Donostera begira, etxe bizitza politika, zarrak berri. Bai, nik uste dute azken hamarkadetako etxe bizitza planak egin izan dituztenek dutela hemen erantzunkizuna, hor tokiren batean ezakin non, baina udaletxean erabakiak praktikara eraman bai, baina beste nonbait erabakitako kontuak direla, orain esan digute etxe bizitzak gehiago behar direla. Argi, etxe bizitzak uste dut soberan ditugula, egin dezatela behingo zenso bat nork behar duen etxe bizitza eta hasi banatzen dagoena, ezta? Baina honek urteetako konponbidea eskatzen du, nunbaitetik has daitezela, eta uste dut udal areto horretan adostasun gutxieneko batzuk egon barko liratekela, dagoeneko ja lehertu delako, patata beroa ez honezkero pastela dagoelako mai gainean eta Donostia ez delako zoritxarrez hiri bizigarri bat, eta pixkanaka dihoa, ezta? Eta kaltetuenak agerian geratu da, ez? Gutxien dutenak, baina azkenean tipularen kapak dira, ez? Hemen ez dago inor salbu dagoeneko etxe bizitza politika krudel eta triste honen ondoriak gorriak direlako. Horixe bera esan ezun, amaitzeko, kezkagarrina sekaso dela, ez Donostia ez dela hobetzen ari, baizik eta inguruko herri gehienek eta beste lurraldeetan, gero eta antzandiago katela herri guztiak. Sandako, Kinatorra Sagasti, mila esker gurekin izatagatik, fin analizietan beti bezala, eta bi aste barru elkarrentzungo dugu. Alaxe, ondo izan. Ondo izan. Aio. Goizeko 10:00 bat ditugu, naiz irratian boletin informatiboa entzuleok, eta azken ordukoaren berri mateko Itxaso Leon lanki daukagu gurekin, egunon Itxaso. Kaixo, egunon egoi eta egunon entzule guztiei ere. Kontatu behar dugu 6 ibilgailu erabat kiskali direla astelen honetan Gasteizko industria pabilioi gune batean izandako sutean Lakuako segurtasun sailak jakitera eman duenez. Ez beharra goizeko 6ak baino lehentxeago gertatu da Mirabaile eskalean ertzaintzaren patrullak eta suhiltzaileak bertaratu dira eta sutea itzaltzeko lanetan ari dira. Ez da zauriturik izan, hori ere esan behar, eta ertzaintzak ikerketa abiatu du sutearen nondik norakoak argitzeko. Eta nazioartean Ekuadorrek atzera bota ditu igande honetan Daniel Noboaren proposamenak konstituzio berri bat idazteko batzar konstituziogile bat ezarri nahi baitzuen. Atzerriko base militarrak baimentzearen, biltzarkide kopurua murriztearen eta alderdi politikoei finantzaketa publikoak kentzearen alde ere egiten zuen. Ekuadorreko hautesleek Noboaren 4 proposamenak baztertu dituzte, besteak beste 2008ko konstituzioa berri idazteko batzar konstituziogilea sortzea. Hautesleen 162 aurka bozkatu dute. Hauteskunde Kontseilu Nazionalaren datuen arabera Ekuadortar gehienak atzerriko baseen presentziaren, alderdi politikoen finantzazioaren amaieraren eta batzar nazionaleko eserlekuen murrizketaren aurka agertu dira. Atzerriko oinarriak ezartzeari buruzko galderaren kasuan hautesleen erantzunak erabat aurre egin dio gobernuak egindako aurre ikuspenari. Hots Ameriketako Estatu Batuek beren lurraldean Mantan eta Salinasen 2 base jarri ahal izateari. Emaitzok porrota suposatu dute Noboaren gobernuarentzat. Acción Democrática Nacional alderdiarekin baiezkoaren aldeko kanpainaren buru izan den hauteskundeen inguruan baikor agertu baitzen. Ekuadorreko agintariak isa sare sozialeko bere kontuan adierazi duenez, hauek dira emaitzak Ekuadortarrei galdetu eta haiek hitz egin dute. Ekuadorko herriaren borondatea respetatzen dutela gaineratu du eta euren konpromisoa ez dela aldatzen, indartu egiten dela. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian.
Eta informazio praktikoari dagokionez, errepideetan aipatu behar, bere horretan jarraitzen dutela ohiko autopilaketek Bizkaialdean, batez ere Bilbo inguruan, Leioan eta Barakaldon, adiberaz inguru hoietan, eta asteotz honi hasiera emateko eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzeak dakar. Aurreko egunetako hegohaizeak alde batera utzi eta asteari ekiteko iparhaizea nagusituko zaigu. Iparhaize honekin goizetik hasita zeruan hodei asko izango da Kantauriar isurialdean eta tarteka zaparrada txiki batzuk botako ditu bereziki kostaldean. Hala ere ez da euri askorik espero. Hego isurialdean goizean mintzat naiz eta hodeiak ugaritzen joango diren ateri utziko dio. Arratsaldean ordea euritarako joera handiago hartuko du. Kantauriar isurialdean zaparradak ugariagoak eta mardulxagoak izango dira, naiz eta litrotan askorik egiterik ez den espero. Ego isurialdera ere euri pixka bat pasako da, baina bertan oso gutxi botako du. Iparhaizean nagusituko zaigu egun guztian zehar, baina orokorrean nahiko ahul ibiliko da, naiz eta mendinguruetan eta izegunetan bolada biziren bat utzi. Temperatura minimoek eta maksimoek beherako bideari utziko diete eta jada barnealdeko leku batzuetan hotz puntu bat ere izango da. Minimoak 4 eta 12 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 12 eta 18 gradu bitartean eta hego isurian 9 eta 16 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean, baina altu xamar dauden lekuetan emango dira, altuenak aldiz kostaldean. Goizeko 10:04 minutu itsaso Leonekin informazioaren ariaren bigarren edizioa 12 aurrera, mila esker. Gero arte goi. Gero arte bai. Eta tira zeinen ongi usaintzen duen kafeak lana amaitu eta berehala. Tolosan, okerretu nago, Inigo Asensio gau, egunon, Inigo? Bai, hemen txego, eta goiuri ere... Goiuri baita, kaixo, goiuri egunon. Maiz eta kaferik hartzen ez duen. Hemen nago. Benetan, 5 urte hemen lanean eta gaur jakiten dut bigarren kafeko esaterietako batek ez duela kafe hartzen. Bai, ez dut kaferik hartzen. Ez da gizarren larriagoa. Goiuri kafea sartzea dozuk horiz jakitea. Benetan, bitu, entxerde jakin dut. Eta txikoria sikiera gustuko duzu, goiuri? Ez. Kolakaua. Kolakaua, bueno. Ni naiz pixkat menu infantil. Bueno, esaten da bezala, ez, nola da, erdazaten dena, la excepción que confirma la regla. Hori da. Bueno, edozein kasutan, utzi ditzagun kafe kontuak eta gozen gaitegiarekin, zer daukazue gaurko? Tira, hemen nabil ni, ezin astrenari ritmo hartuta, baina hartuko diote. Astrenero bezala puri-purian tarte izango dugu, hainbat telesail eta pelikula gomendatuko dizkigu gure entzulei. Kafe aipatu duzu eta gurekin kafe hartuko dutenak Ander Elordui eta Daniel Garmendia, Amerikako Estatu Batuetako euskal komunitatea eta Goierriko familien artean egiten duten loturaren inguruan hitz egingo digute. Eta horrez gain, Akaitz Sarasola ere gurean izango dugu aurrekoan, abiatu zituen nolabait planetaren mugak gaiarekin hainbat helduleku, baina badira hor hainbat adierazle nolabait sakontzek geratu zitzaizkigunak barkatu eta gaur gurekin izango dugu, minutu gutxi barru hementxe maite duten tartean dagoeneko gurean izango baita. Asteko ez hau bat ergaizkin. Ez, horrela beharko, baina tira, nik berriro esango dizute, agujetak dauzkagu eta ez dakigu nola kendu. Bueno, bikote hasi luzapenak egiten, berala pasako ezala emisioa. Gero arte bai. Eta esan dako entzuleok, astelenaari amaiera emango diogu, behintzat bai goizeko saioan, onaino gaurko informazioaren ariaren lehen edizioa. Aio eta osongi zen. Naiz irratia.